Bueno, arratsaldeon eta hau etorri da hori. Etorri universidadera, eta bilgora, eta hori dena. Bueno, puntu horiek lagunek gerri duten merchandising-a, eta honek ere saioaren tonoa nondik joan daitekeen dituela pistaren bat. Oso serio hartzen dugu ikastaro hau, eta horrekin dugula barre asko egitea gure artean, eta gauzak gertatzen. Gauza importantetatik hasita, bakeratzen duten hori gozola ansiedadea, badago wifirik, badago wifirik, gure gestera kontatzen bazarete, eskatu bezue kontraseina bat, eta hori. Kasuren batean, agertuko zaizu beste pantalla bat, erabiltzaile eta erakoa eskatzen dizuela. Kasuren da, estudiante. Estela horrekin. Eta hori esan da, Ainhoa zaitu, no? Hemen. Bueno, Ainhoa latatu dago egutik, eta nik uste berak Ainhoa kako irukela saio universidad, beraz. Bai. Nito de bakarrik karpetak ekatzen. Ja, paso. Bueno, euren udako ikastaroen 3. astean gaude, lankide batzuk Baionan dauz, iparraldean, aste honetan antokatzen da, lengo astean Iruñan eta Ibarren, eta horrekoan Iruñan oso osorik. Datorren astean ere Ibarren egongo gara, eta batzuk joango dira Zumaiara be bai, aurten inoiz baino toki gehiagotan dazkago ikastadak, eta horren erakusle be bai, Deustuko Unibertsitatearekin elkarlanean dakagun ikastaro hau. Tokatuko duzu ekarpetan ia denek ezautze duzu EU, baina bazkideiteko aukera hori, kuskuseatu be bai, zenbat horren egunean eta gero eta proiektu gehiago dauzkagu, lanak interesgarriak, eta ondiatzen zaituzte parte hartzera urte osoko jardueretan, eta bakarriko dako ikastaroak, nahiz eta gozatzen diren udako ikastaroak. Eta holantzik, jazta. Bueno, nunbaitetik jaztearen, gure burua aurkeztuko dugu, Koldo Diaz, Gorka Sartez eta Xabier Landabidea gukara errota digitala, eta hemen parean dituzuen Beñat Irazuegi eta Gorka Julio, eta borratzen dagoen unai, eta Laioz kooperatiboko kideak dira. Eta, bueno, nola orkestu hau, ezta? Uste genuen bazela garaia pentsatzeko, eta hausnartzeko denon artean, informazio eta komunikazioaren teknologiek suposatzen duten guretzat, gure garaitik, hemendik eta orainetik, ez? Eta horretarako pentsatu duguna da, gaur agian izango da saiorik tradizionalena, egun direlako 2 hitzaldi bat errotaren eskutik eta bestea tradizioa eskutik, eta gero 3 kasu konbidatu ekarri ditugu. Ekimeneko Alberto Barandiaga falta zaigu, baina zeiretarako hemen egongo da, puntu doziko Josu Guarino bakagu gurekin, eta gure esku dagotik ere 2 lagun etorri zaitu. Orduan, proposatzen dizuguna da, gaur entzutea, egin galdera inteligenteak, egin galdera inkomodoak, oso serio hartzen dugunez, mesedez izan galderroak, eta bihar egingo duguna da lanean. Eta lanean jarriko gara 3 perspektiba diferente erabiliz. Eta bera, horra guzko galdera, zagite zerbait azitzaidan, ikustu bezez, eskerrak ematea da nui, hemen egotagatik, eta espero sabik esan duen moduan disfrutatzea, ikastea, guri ikastaraztea, eta danon batera ondorio potenteak ateratzea, eta barregitea, nosi behitz. Puntu dozeko ganoiak egin daude, nolatu ditzak zuen, eko duzuen? Garrazkiatzea, jarri. Bueno, basiko gara igual gure zelarekin. Galderarik edo zalantzak edo? Pasatzeko bestea? Nada, iso? Tengo galdera bestea? Sí. Gure. Estudiante eta estudiante.
orokorrean egitea kokapen bat edo deskokapen bat. Informazioa, komunikazioa, teknologia deitzen ditugun hiru kontzeptu repetitzeagoan inguruan guk errotatik ikusten ditugun gauza batzuk. Orduan, planteamendua izango da, nik kokatu dizuet ideia batzuk kontatuko ditut, Koltok beste kokapen bat egingo du metaforaen kontra eta alde, eta baitzeko agorkak beste proposamen bat egingo dizuela eskuntzatik eta barne begiratu. Gure obsesioa da, marko gureago batzuk bilatzen hasi beharko ginatekeela. Orokorrean sentsazioa da, ni batez ere telebistaren audientzien azterketan ibili naiz, ondo zentratuago dago identitateen interneten arteko bultzaketetan eta gorka ibili da batez ere argazgunen kontzeptua problematizatzen. Argazgune tradizionalak edo geografikoak nola gainbeheran doazen eta beste argazgune mediatiko batzuk hasi ote diren agertzen edo ez. Eta hau konpartitzen dugun askura bat da esotegaren beste batzuen joko zelaietan jokatzen ari ez. Esotegaren beti, Telecinco kopiatu nahian, esotegaren beti nuevas teknologias hori itzultzen besterik gabe teknologia berriak bezala euskerara. Eta esote dugun aukera galtzen marko gureago bat, beti gurea izan daiteke nire baina marko gureago bat marrasteko aukera hori galtzen, ez? Zentzu horretan, karri ditut, gure garaiari buruz zenbait baiestapen. Ez dira gureak, ez dituzte Euskaldunen bota, ez dituzte hemen, orain bota, baina ditut, zerbait esaten dutela bizitugun garaiari buruz. Bata irakurri nien, Ilia Tomanitx eta Niko Carpentiarri, eta burran dikustu gure garaiaren giroa jasotzen duela, ez? Humberto Ecoren bi posizio horiek, apokaliptikoak eta integratuak, garaia non badauden proklamazio aldarrikapen estatiko hauek, non berritasuna eta berria denak biluratzen eta salbatzen gaituen, edo zerbait berria delako berez guretzako zerbait honak harriko duen, eta beste batzuk ateratziz, ez? Nolabaiteko iraganaren nostalgia batetik despegatu ezinik dena galbidean, dena galtzen, dena itzaltzen, dena maitzen ari deratena, ez? Errotak eta talaiosek badugu fascinazio etorkizunarekiko eta uste dut hor mugitzen garela, ez? Eta denok bezala imaginatzen batzutan apokaliptiko hau eta beste batzutan integratu esnatzen garela, baina bi indar horien ikustu duti gugan dela, ez? Denon barruan da dela. Gero ere gertatzen zaiguna da, teknologiarekiko fascinazio horretan, lehen bastean honetatzen duen, ez? Milenialen inguruko diskurtso hau edo Z generazioa, I generazioa, eta egon dira mila teknologia aldatu gaituztenak errotik, eta hala ere ez ditugu hartu ikono bezala, ez? Ez dugu hitz egiten izozkailuaren generazioaz edo garbigailuaren generazioaz. Eta historia hitz egiten dugu telebistaren generazioaz, interneten generazioaz, edo eskukoaren generazioaz, edo Nintendo 3DS-aren generazioaz, ez? Ordan, zer daukate hor edabidea, zer daukate hor informazioaren teknologiek nolabait liluratzen gaituztenak eta sortzen digutenak desasozio hori esateko hau fundamentalki aldatzen ari da eta honek ikaragarrizko aldaketak ekarriko ditu gure gizartearentzat, ez? Eta niretzako hor badago zerbait oso interesantea, Shaun Shinpaki irakurri niena lehenengo aldiz Television Transition liburuan, eta oso modu grafikoan jasotzen duena. Telebista jada ez da lehen zena. Telebista baditu urte asko, baina telebistari eman izan dizkiogun esanahiak aldatu dira. Telebistak hor jarraitzen du, eta nik uste eskuko telefonoekin ratu zerbait gertatzen zaigula, aldean ditugu orain telefono ditzen diegu, edo gure egongeretan oraindik telebistak daude, baina telebisten inguruan egiten ditugun gauzak, eskaintzen dizkiogun, hartzen dizkiogun edo eskaintzen dizkiogun esanahiak aldatu dira errotik, ez? Eta hor egon daiteke agian gure garaiaren sintoma bat, ez? Izotzgailuak eta neberak funtzionatzen dute berdin, horrendik elikagaiak gordetzeko balea erabiltzen ditugu, garbigailuek horrendik erropa garbitzen dituzte, baina informazio eta komunikazioen teknologietan soma daiteke nolabaiteko traslazio bat, nolabaiteko desplazamendu bat,
zerbait aldatu denarena edo zerbaitek aldatzen jarraitzen duenaren ez. Eta nire ustez hori bai izan daiteke gure momentu honen sintomatiko edo adierazgarri. Hor badago gauza interesgarri bat, kultu hori baino esko hobeto garatuko duena, baina da pixka bat teknologiaren eta kulturaren, informazioaren eta lurraldearen edo nahi baduzue bizitzaren eta territorioaren artean dagoen harremanarena, ez? Eta badago novela fantastiko bat, eta pesagutza naiz, beti aipatzen dugu zabera, Txainan Ibil zientzia fikziozko idazlearena, berez ez da zientzia fikziozko novela bat per se ere, baina planteatzen duena hiri berean, geografikoki, topografikoki hiri berean, bi hiri egon daitezkeen. Eta hiri baten eta bestean artean kontaktua ez da existitzen, debekatuta da. Niretzako novela honek adierazten duena da nola teknologia mediatikoek edo informazioaren teknologia nola aldatzen dituzten gure gizarte bizitzaren eta gure bizimunduaren ordenatuak eta nola aldatzen den gure lekuarekiko, gure territorioarekiko harremana hori dela. Zentzu horretan, pixka bat nekatuta gaude eta uste orokorra dela sentsazio hori internet beste gauza bat balitz bezala hitz egite horretaz. Ez da gu bizi gara eta gero internet daukagu internet gurekin dago, eta gaur egun normala iruditzen zaigu denoi gu hemen gauden artean zuen beste zerbetetan ibiltzea zuen gailu ezberdinekin. Hemen eta orain gurutzatuta gaude esperientzia geruzaz berdinekin. Eta horrek ere nik uste dut ezaugarritzen duela gure momentua. Horren, nire ustez, adierazle oso interesgarri bat, eta baditugu hemen irratiko lagun batzuk, irratiaren da. Eta irratiari gertatzen zaio, telebistari gertatu zaiona, baina igual, oraindik agerikoagoa da, ez? Irratia oso erraz egokitu da, problemekin, baina erraz egokitu da internetek suposatzen dituen aukera berrietara, ez? Eta batez ere horrek, nire ustez, grafikoki agertzen diguna da, lehen sukaldean edo egongelan benukan aparato fisiko horrek irrati uinetatik hartzen zituen, dekodetzen zituen mezu horiek, nola gaur egun deramatzagun gure poltsikoko gailu horietan, ezta? Eta non jada ez dugun arduratu behar non gauden, baizik eta zuzenean Hawaiiko musika estazio bat sintonizatu dezakegun gure poltsikoetan. Honek zer suposatzen du guretzat entzuleri bezala, horrek zer suposatzen du guretzat irratigile bezala, irratizale bezala. Non gaude teknologiaren eta teknologien erabileraren aldaketa horretan, ze erronka eta ze ahalmen eskaintzen dizkigu. Eta nik uste dut galdera horiek ere, 2000an egiten ziren galdera hauek, oraindik 2016an arrastaka daramatzen dugu. Bien, zenbait klabe gure ustetan. Hor, eguzki hau batzuek gogoratuko duzue, zaharren hau gogoratuko duzue, Dr. Eslan, edo Araleren goizetako eguzkia da, unero hortzak jarritzen agertzen zena. Beste batzuentzat, seguru aski, zaharregia izango da, edo berriegia, hori ere interesgarria ez tertzen. Bien, bueltatu hasierako ideia, beste markoetan jokatzen ari gara. Euskal komunikazioa oroar, eta batez ere euskarazko komunikabideak zehazki, ez daude egungo komunikazioa ekosistema osoari eragiten dioten eraldaketa teknologiko, industrial eta sozialez bereizita edo isolatuta. Gure realitate hori ez da gurea bakarrik eta modu perfektoan isolatu dezakegu beste aldaketetatik. Aldi berean, adierazgailu kuantitatibo soil tradizional mugatu eta besteenak erabiltzen ditugu, esanez, horiek direla objektiboki ezagutu ditugun bakarrik. Eta orduan ez eta jakin. ETV-ren audientzia edo Hamaika Telebistaren audientzia neurtzeko moduak batuak direla, gelitzen gara esanez, baina objektiboa da, estatistikoki hau egin dezakeguna eta hor gelitzen gara. Hor bazen un artikulo fantastiko bat, ez dugu horatzen notiratzi zuen berrian, egiten zuena azterketa bat nora emakumentzako Viagra famatuak, adi pastilla horrek, oraindik merkaturatu gabe dagoenak, nola adiren efektuak edo nurak neurtzerako orduan, zientzialariak enpeinatuta zeuden emakumeen excitazio maila, gizonezkoen excitazio mailaren parametro beretan edo antzekoetan neurtzen. Eta horrek noski arazoak sortzen dut. Orduan, nik uste dut euskarazko komunikazio eremua eta euskal komunikazio eremua oroar
Beste hartzerak orduan, onartu beharko genukeela ez dela gauza bera emakume baten excitazio sexual maila neurtzea eta gizonezkoa dela. Horretzen zer dago? Obiedade bat, ez? Lehen mugak, ez dut uste inoiz guztizgarri egon, baina lehen mugak gutxuko arabera garbi bat zeuden ikusentzunezko kanal, format eta forma eta generoen artean. Gaur egun, bai produkzio eta bai jasotze, hartze moduetan, mugak zalantzan eta lausotuta agertzen dizkigu. Adibidez, ikusentzuleren aktibotasun eta pasibotasunari dagoen. Noiz gara pasibo, noiz gara aktibo, noiz ari gara kritiko izaten, noiz ari gara kontsumitzen, noiz ari gara ekoizten, problematizatu dira gauzak zehar. Eta horrek, behartzen gaitu galdera ez dakit berriak, baina bestelako galderak egitera. Eta hor dagoena da, erosio prozeso bat, internet deitzen dugun horrek eragiten dielako beste medio guztiei. Marcel McLuhanek esaten zuen, teknologia mediatiko bat ikusgarri egiten zaigula bakarrik desagertzen denean. Hau da, zerbaitek, adibidez, magnetoskopioak permititu zigunean telebistaren programazioa grabatzea, anuntzioak saltatzea, edo guk nahi genuenean ikustea, hasi ginela pentsatzen lehenengo aldiz telebistaren izaera sinkroniko eta programatuta. Beste norbaitek programatuko. Nik uste dut internetek nolabait hori ginduela. Marea jaitsi gindu eta egitu dira lurrazaldean orain arte izateko ikusgarriak ez ziren zenbait kuestio. Eta nik uste dut horretan oso importante dela examinatzea gure egunerokotasunako praktiketan ze erabilera ematen dizkigun komunikabidei eta zer gertatzen den komunikabideen ekosistema honetan komunikabide ezberdinak elkarrekiko eraginean koexistitzera kondenatuta dauden aro horretan. Eta horretarako berriro Dr. Slampera itzulita, metafora bat ekarri dizut. Oso gaizki ikusten da, baina Arale Araleren burua dago deskonektatuta eta Slamp doktorea ari da lanean bere gorputz berrian. Eta Aralek esaten dio, bizkor, mediazu gorputzuan, mugitu nahi dut, aspertuta nago. Eta Slamp doktorea motortxo bat ematen dio, izindu zaitez eta emaidazu motor bat. Nire ustez, pixka bat momentu horretan gau, ez dugu gure gorputza aurkitu oraindik eta motore bat dago, ez? Orduan horrek ematen digu aukera mugitzeko, ezta? Eta beste bi metafora erabiltzearren, eta behin kontorizkatuko diot metaforen kontra ekiteko, McLuhanek esaten zuen, bi gauza esan zituen. The medium is the message, esan ez, kanalak berak nolabait baduela esan nahi bat, eta kanala erabiltzerakoan entzumena edo ikusmena edo ukimena erabiltzen dugunak bezala, hor badaudela esan nahi batzuk interesekoa duena kanalarekiko. Gero beste gauza bat esan zuen esateko, the medium is the massage. Medioa bera da masajeatzen gaituena eta eragin batzuk dituena gure pentsatzeko, ekiteko, sentitzeko moduetan, ezta? Eta beranduegik eta zuen ardiako azken horri handi batean, ITB-ren presemurkulu hori, esan zer erredik gara masajeatzen, ez da? Masajea ze zentzutan do. Beraz, pedrada guzti hauen ostean, nola pentsa ditzakegu metafora? Zer erraz, ez botatzen zuen eta egin zuen moztea. Bai, asmoa zera zen, ez? Metafora asko erabiltzen ditugula, baina metafora gehienak direla edo atzerrikoak edo gaztelera zerretatik pentsatzen ditugula. Guazen pentsatera gaur egun, eta garren mendean, eta guazen pentsatera Euskal Herritik eta Euskaraz. Nik uste honekin funtzionatzen dugula, nik ere oso txiki eratzen dago, baina da mila beratzen dago eta mairu eratzen den bileta bat, New Yorkerren, eta internetek inok ez dakizu txakurra zaren. Eta horrekin funtzionatzen dugu horiek, ez? Mila beratzen dago eta mairu da, bat horreztu duan motasun bat dagoela, ez dakizu abesta dagoan txakur bat egon ditekeen da ez, horrekin esaten duzunarekin, ez da bat ere segurua. Eta noski, zu izan ere ezki txakurra zentzu horretan, ez? Identidade faltzu sortzea aukera badaukazu, eterrego bat osatzea aukera badaukazu, izan ere hori da, esaten dutena arabera gara joreta erabiltzen ziren plataforma nagusiak edo txatak. Daibiden txatetara sartzen ginela, sartzen zinetela, sartzen zirela, bestien dira batzeko, ez karnabal baten moduen. Zelan dena baten modezik egin musu batzen garen emezioen, danak egiten genula, beste sekretetan salterrego bat osatzen genuen. Eta zentzu horretan askertasun bat ematen zizun horrek. Edo nor izateko aukera genuen. Eta
eta noski, gotasun hori mantentzeko edo pezea zen horretan komentatzeko modu nagusi eskarrez pitxan, aplikatzen du hori antropologo katalanek. Gaur egun ordea zera aurkitzen dugu, 2015 urteko bineta honetan txakur batek esaten du besteari fuera. Goratzen azara inokezek egin txakurra egin. Eta badagor erabiltzen ordenagailua gizon zuri heldu bat. Oso importante da hori ulertzen dugu unikateik, ez? Gizon zuri heldu bat. Eta noski txakur batek besteari fuera, ez era txakurra noski. Hemen ez dagoen gotasunik hori da gaur egun daukagun arasunik handiena. Gure pribazitatea zari gara orain burrukan, ez? Zaten dugu kontrolatuak ez dugu izan nahi, ez politikoki, ez eta ekonomikoki, ez dugu nahi gure datuak saltzea Facebooke beste enpresa batzuei. Ez da seguro hori hori mantentzen dela, baina noski alter-ego bat osatetik superego bat osatzen dela hori izaten dute gehienek, ez? Osea, ni zergaitik txatetatik honez austearetan pasatu garelako. Txatetatik pasatu gara Facebookera, non ni parrandan, pasatu gara Instagrameran, non ni eta nire oinak, pasatu gara Twitterren, non ni eta nire oso supertotxoa, baina tenga beha ni. Ez dago estalde bat, da superego bat osatzen, oso kapitalista nire bai. Erabat lotzen da gaur dugu gizartearekin, zentzu horretan. Eta noski ez dago askatasun, zentzu horretan. Ezin duzu modu batean, ainarri batean, txatean bezala, trampeatuz non zaren, ez dago anekdota bat osoko tipo bat, bera gartzeran egon zentro bat kapitxe bengatik eta bat, eta bera batean jarrizun bera gazki bat Facebooken hartzen traje hau eta bulego handi batean entzatzu nire lan berrian. Eta baitzera, zera aztuko zu lan hori ez, noski. Online eta offline guztatu daude, ezin duzu zentzuretan. Onlinean gauza bat zera esan eta offlinean kontrakoa zera esan. Eta noski, hemen badago salto bat. Eta noski, internet ez dela gauza bat eta bakarra, ez dela mujein askotan hitz egiten dugu den internet. Hola, en general, ez, gauza handi bat moduan eta esential izango balitz bezala, ez, zerbait hartu eta Euskal Internet transmititzen dugu bat besteari. Interneta hartzen dugu, objektua da eta pasatzen dugu besteari. Nik esango nuke ez dela, ez dela hori, ez dela gauza bat, eta mujein, zergatik lehenik eta bain sistemikoki o sistemak, eta plataforma diferente daude internet, ez da gauza bera sartzaena lekua online zauztera batera edo online erabide batera, oso diferentea da horrein duzuna. Baina noski eta da importantea nire uste, sozialki bai diferentea da internet, askotan ez, behinak ikasea zen dugu. Hau da Twitter horrelakoa da. Bueno, ez da horrelako Twitter asko daude zentzurretan, ez? Apur bat hipsterra, komentario, Madrid baino gehiago daude, ez zutenean lagunak eta hau ere internet baino gehiago daude, Twitter baino gehiago daude. Zan nahi, segun eta herriaren, adinaren, generalen, arrazaren, guztiaren arabera, oso mundiek esango dugun, posizioaren arabera, disposizioa diferenteak esango dira zentzurretan, ez? Eta hori agertzen da, Daniel Millerrek egindako lan, bera antropologoa da, Londresen dago, eta bera horrekin egin zen, ez? Zeratu nire topako egin zuen lana, eta zaten ez da iguala emeko eta Inglaterrakoa. Eta bera diru askorekin zer egin zuen, munduko beratzik erlari juntatu, eta bakoitzari herrietan etnografia bat egiteko eskatu. Noski beti ere gai berdina mantenduta. Kibidea gauza bera da, baina herri diferenteetan aztertzen dituzte sozial media, donaiza sozialen kontua. Orduan, horako Turkia, Inglaterra, Txina, bideoen aztertzen ditu, eta polita da ikustea zelan, Facebook ez den gauza bera, Twitter ez den gauza bera, WhatsApp ez den gauza bera, leku batean eta bestean, eta legian. Eta hor da hori buru loko hori ez, zelan munduak aldatu zuen, aldatu zituen donaiza soziala. Askotan, galdetzen digute, aurreko baten persketa baterako gaizan galdetu zituten aber ezin den eragina ikateena. Eta bueno, eragina bai, badago, baina gu bai aldatzeko aukera badaukagu, ez? Facebook edo Twitter edo ez da hasiera batean. Sortu zeneko eragina berarekin erabiltzen orduan. Badago determinismo bat, esaten dugu, irudi ikaten markatzen dituzte lagu eta guz egiten dugu da, ez? Uste badagoela bigarren eta bat bai aldatzeko aukera badaukagula. Eta noski hor, aipatzen duguna zela da, bai, badago baldintzatzen gaituztela, baina baldintzatu ez determinatu, hori ezin dugu asko ere ez, ez? Piztitxelik, esango duke moduan, piztitxelik, bera entinarra zela dio, ez? Arkitektura bat ematen digutera egate, ematen digute etxe bat, ematen digute gela bat, ematen digute espazio fisiko bat, etxe bat izango gaitz moduan, eta hori gure egiten digutena baldintzatu gure harremanak. Eta etxe horren barruan modu batean, bestera erabiltzen gara, ez? Horratik baldintzatzearena. Eta esaten genuen bai zelan dauden gaur egun badiren harreman sozioteknologikoa. Eta hori esaten dugu, precisamente, horregatik. Gaur egun, Daniel Millerrek esango duzien moduan, ezin delako dugu gizartea ulertu ikateak aztertu gabe. Adibidez, euskararen inguru, euskararen erabilen inguruko ikerketak egiten direnean, ez da internet, bere horretan internetan dauden harremanak kontuan hartzen, esatu zuen, ahazten ari gara espazio handi bat, ez kontuan hartu dugu.
Eta noski, ezin da ulertu internet, ezin da ulertu gaur egun gizarte bikateak soilik plataforma bat, soilik aztertu. Eta horregatik horrekartzen dugu betezian, nire buruari autokritika egiteko eta esateko zer itxeko ezkeizu. Esan nahi du, zelan ulertu nahi duzu internet bikateak, gizarte bat soilik plataforma bat bakarrik aztertu, ez? Autokritika bada, egoteko bien kritika guztien oinarrirako. Esan nahi dute horretan dagoa, aurrera egin behar du zentzu horretan bebai, eta nagian urbilpena ez da izango bertu eta jendeari entzun eta galdetu, zeitu bera bitzen zuzuek eta horien arabera ikerketa bat garatu. Eta ez egiten arrebe, zelan dago eta zuzean erabiltzen duzulea. Eta harreman sozio-teknologikoena, parkatu askar baldin banoa, baina da denbora ez dela gainera horrelako. Harreman sozio-teknologikoena oso interesgarrian nire ustez zentzu horretan bebai, aurrez aurreko harremana baditugu, baina zu esan bezala Xabi ohitua daude, ez? Ja, norbait hitz egiten egotea eta besteak iteatzen ibiltzen. Orduan bietan aldi berean aritzen gara, zure bai izan duzu eta hori importantea, ez? Interesnak aldi berean erabiltzen ditugu. Orduan horregatik ikateak aztertzearen behar hori, ez? Eta orduan biak erabiltzen baditugu, bietan bizi gara, eta bezan duzu modu, askotan ikateak edo internet kasu honetan tresna baten moduen ulertzen dugu, eta ez dugu askotan ahazten dugu espazio bat ere badela. Espazio bat hori bizi dugun eta habitatzen dugun, ez? Orduan, lehenik eta behin, beste harako metafora bat askotan entzun dugula, internet espazio eske bat zela entzun dugu askotan, nik ustez behin gero hori, gero eba askotan entzun dugu, internet bizitza errealaren ispilua dela, eta baina errealak akotzen artean, baina noski ez da horrela, bi logika diferente dira, bi arkitektura diferente dira eta harremanak diferente dira. Orduan, aurrez aurre egiten duguna ez duzetan orainiko esan behar, eta horregatik hiru espazio diferente daude, online eta bien eustarketana digitala, ez? Askotan erabiltzen dugu identitate digitala online izango balitz bezala. Identitate digitala Facebooken, LinkedInen eta lako ditu da. Eta ez izan ditzatik identitate online, edo daukagu identitate online, bai, horrez aurre daukagu itxura, janskera eta gana alako. Bi horiek uztartzen garrantzia eta bigarren ideia hori izatearena, ez? Izan ere, interneten ez gara sartzen ez ateratzen. Bixiena azizate barra egiten. Interneten ez gara sartzen ez ateratzen. Interneten bizi gara. Interneten bizi gara, eguneko 24 orduak, asteko 7 egunak eta zera sartzen ateratzen, hor gaude. Bai, tresna izatea zain espazio bat ere bada, eta gainera gu konektatu ez egonaren beste norbaitek konektatuta mantendu gaitu. Beste norbaitek kasu honetan izan daiteke sistema berak, askotan bilatzen dizu mezu bat Twitterra, aspaldian nik ez duzula erabili Twitterren, edo beste batzutan izan daiteke sozial gero lagun, karrotzen artean, lagun batek konektatu mantentzen zaituenean, no? Zan nahi dut, gure identidad ez dugu gu bakarrik osatzen, nire identidad ez dugu ni bakarrik osatzen, nire lagun txerren nire bai osatzen nire identidadea eta nik inoiz ez duke jarriko hori. Nire aurpegia erabat galdua, ibarretxatzean daukagalarik eta ulertuko ez dituzketen gauza oso totxoetan pentsatzen. Inoiz ez duke hori jarriko, seguramente txerren bere buruaz ez da inoiz ez duke egiten. Eta segita erraztagoa da, baina importantena zera da. Beste norbaitek zure identidadea osatzen dizula, ere egiten dizula, beste norbaitek konektatua mantentzen zituen, eta ere gehiago. Ez eta ni konektatua egon ezarren ni hor nuen. Ni bazkatzen eguen, goxo, eta batean duzita dian Twitter, eta hori ikusi honetan, igual aletxe. Hor nago, hor dago nire identidadea, hor nago ni. Naiz eta fiz edo konektatua ez egon ez. Hori asalturik handien, eta horregatik esaten genuen, gaur egun IKT-ez eta internetez ari baldin bagara, hiru dimentsio hori daudela, eta bietan badakizi baldin bagara berean hirugarren hori pentsatu beharko genuke, ez? Hau da, batetik badaukago oso txiki ikusten dago, baina guzti ideia somatzen dugula. Batetik badaukago mapa, aurrez aurreko harremanak, leku geografikoa, offline izango litzatekena, eta gero goian daukagu odeia edo, ez? Online ez geografikoa dena, harreman simbolikoak edo hor daudenak. Odeia baino, gainera, eta zuk esan duzunaren arabera egia da, ez da zerbait hor goian dagoena, ez nik uste gaur egun IKT bebai burutzatzen dituzula gure gorputzak. En el sentido más crudo de la palabra, ez? Osa, gaur egun gu bebai IKT-a gainean eramaten ditugu, bueno, eta bende bai, baina gainean eramaten dugu anillo eta lomitzin horrelak egiten dira, ez? Orduan, odeia baino, nik esan nuke agian atmosfera dela, inguruan daukagun zerbait eta gainera arnazten duguna eta gainera eramaten duguna. Nik beharrean nire musika guztuko esan zuen, nire gainera. Baina importanteena dena, klaro, zen ulertzen dugu aldi berean bilekutan egotea, ez? Gaur kontzeptu territorioa dara. Guk Euskal Herrian oso beraz ulertuko dugu, jo zabazen mendiarekin. Bera esaten zigunean, Euskara dela gure territorio libre bakarra. Euskara simbolikoa baina nondik idazten duzu kartzelatik. Kartzela zaudela bat preso, kartzela ez dago mapa geografikoan edo leku horretan ez dago ateratzeko modurik, baina aspektu simbolikora pasatzen zara eta hor bai, eskatasun edo kasu. Orduan, bien eustarketa, aldi berean bi lekuetan gaude
komunidadea horrela bai ulertzen da, ez da soilik geografikoki non dagoen elkartu baizik eta harreman simboliko norartela ematen gaituzten. Orduan, claro, bietan kokatzen baldin bagara, nik uste hori dela gaur egun daukagun kontzepturik importanteena esploratzeko edo, ez? Territoriaren ideia. Eta, bueno, hor adibide batzuk agertzen dira, baina nik gehien bat gertatuko nintzateke ideia horrekin, eta bukatzen dut eta horkari hitza ematen diot, baina zera da, askotan metafora pentsatu ditugula atzerritik eta aldaratik. Horra pentsatu ditugu, eta badala garaia egin Euskal Herritik eta Euskaratik gainera pentsatzera gure metafora propioak, ez? Hori oso horrik guztan daige sare sozialak kontzeptuarekin. Gu badauka Euskal Herrian sare sozial bat, kuadrilla. Agian Espainia ez dute izango alakorik eta horregatik erabiltzute sare soziala, baina guk beste bat daukagu. Orduan, gure izan bezateke honei sare sozialak. Hori gainera da kontzeptua gazteleratik hartu duguna, ez ingelesetik. Ingelesetik social media izango ditzateke, ez? Eta gero, precisamente horregatik, ez kontzeptuak ematen diguten ez dozu euskara bada, aritzeko aukera bat bai, ez? Eta horrekoan Lorea Arakistainekin bai aipatzen genuen, 8. lurraldean ideia oso suferentea dela, oso interesgarria dela, baina, karo, hainbat ara sortzen dituela, eta agian badela aukera beste buelta batzuk emateko horreri, ez? Eta noski, teknologia berriak esaten dugunean, baina gaur egun berriak esatea, ez dauka sentzu handirik, ez? Berria sua zen, berria telegrafoa zen, dana berria, zu zen berriak egotatzen berria dela esatea. Beste eta ez gutxi gehiago gorkari ematen dietitza horrein komunikabien inguruan hitz egiteko eta barkatu horrein aritu baldin bat zen. Hemen egon diren lagunen arteko labankadak direla eta hau errotaren azkenengo ekintza baldin bada, optiko digital horretan grabatuta egongo da eta jakin dezazuela plazer bat izan dela lagun. Kodok eta Xabi pixkat egin duten marko teoriko hori osatzeko nik pixkat gehiago ekarri nahiko nuke komunikabideen esparrura eta Euskal Herrira izan hilabete hauetan guztietan izan duten hausnarketa guztioik ez eta zuei aurkeztea. Batez ere hor, hausnarketa bat egin dugu arnasgunen inguruan eta pixkat lurraldearen eta komunikazioen artean ematen diren gainjarketa eta eten horien inguruan, ez? Kodok eta Xabia aipatu dutenaren hildotik. Lehenik eta behin eta pixkat testuinguru horretan kokatzeko euskarazko komunikazioan nondik gatozen, esan behar da, tokiko komunikazioari dagokionez, orain arte behintzat, tokiko komunikazioaren eskaintzak euskaraz erreproduzitu egin dituela inhandi baten eta bi mapa horiek dira horren adiera zaten, ez da bizkat txiki egon nola erreproduzitu duten isoglosa tradizionalak edo euskararen arnasgune klasikoen iruditeri geografiko sentimental hori denok oso barneratuta daukagun, ez? Goiko mapa ezagutuko duzu denok, eta aparte niretze garramenean indako euskalki mapa, eta bekoa da 2013an Tokikomek egindako Euskal Hedabideen etxean zegoen mapetako bat, Mondragon Unibertsitateko ezikon taldekoek osatutakoa, eta hori ikusten da bi mapak oso bat datozela. Egia da azkenengo 2 urteetan errealitate hori gainditze bidean badagoela, ez? Azken aldian sortu diren tokiko komunikabide gehienak, gure etortzen zezkit, adibidez, Arabedibi, Arabako Alea, edo Egeuribeko Geuria, eta horiekola bote prontoan, baina dira beste batzuk, ez? Horiek guztiak lortzen dute isoglosa tradizional horiek apurtzea eta realitate hori gainditzea. Baina alere hutsune oso nabarmenak daude esparru horretan eta justut oso garrantzitsua dela aitortzea muga horiek gainditzeko gain diren komunikabideen papera badirelako saretze horretan, saretze online eta offline horretan aukerak ematen dituztenak hiztun gisa kolorestatutako inguru horietatik kanpo bizi diren hiztunentzat erabilera esparru bat eskaintzeko. Batzuk izan daitezke erabilera esparru bat alde bakarrekoa, nazio mailako hedabide formatu tradizionaletan aritzen diren hedabideak, baina digitalen kasuan aldebikoa izan daiteke erabilera eta hor badago feedback eta beste eskailera bat edo esango dugu
hiztun komunitatearen egituratze Beraz, hortik abiatuta pixkat, hau izango da, testuinguru horretan behar bada nire aurkezpenaren alderik teorikoena eta izango da pixkat esaltzea. Lurralde eta komunikazioaren gainzaketa eta eten horiek izan dute garapena. Esan duen bezala oso garrantzitsua da aztertzea eta gehiago komunikazioaren esparruak izan dituen eraldaketa guztiekin eta are gehiago hizkuntza gutxitu baten ikuspegitik lurralde fisiko jarraia, Koldoke aipatzen zuen lehenengo dimensio hori langitzen duten komunikazio espazio horiek. Hildo hori landu da, eta marreko hamarkadatik Sinclairrek aipatu zuen espazio geolinguistikoen kontzeptua edo. Berak momentu horretan gehiago pentsatu zuen, kokatu zaitezta dela 20 urtez ari gara, eta berak aipatzen zuen nola satelite bidezko telebistek egituratzen zuten espazio bat hizkuntza erabilerarako, non migrazio masiboen ondorioz, herri batetik bestera leku aldatu ziren langile guzti horiek, zeukaten aukera bat, euren jatorrizko lurraldeko hizkuntzarekin harremana mantentzeko eta erabilera espazio bat izateko. Momentu horretan ziurazki, esan dudan alde bakarreko hori baino nintzateken izango ez. Gurean Josua Mezagak planteatu zuenea, errealitate orokor mundu mailako hori maila mikroago baten aplikatu ziteken eta hizkuntza gutxituen kasuan ere interesgarri izan ziteken. Berak aipatzen du, igual kasu honetan hiztunen dispertsioa ez litzatekela territoriala da. Eliratekela elkarrengandik urrun egongo, hiztunak elkarrengandik gertu egongo lirateke, Euskal Herrian pentsatzen hasten bagara, baina elkarrengandik gertu, baina hizkuntza hegemonikoa hitz egiten duten hiztunez inguratuta, Beraz, hori litzateke pixkat testuingurua. Eta gero, territorialen ideia ez du berri horik aipatuko, iturri originaletara hartzeko aukera badugu, Koldoke azaldu duelako nik baino asko hobeto eta nasoin arriskatuko hankasartzera bere teoria azalduta baina uste dute garapen natural bat dela oin arte azaldu dudan guztiaren, ezta? Beraz, hori ikusita, ezta? Baditugu hedabide berri horiek eta hedabide nazional horiek realitate lehenengo Koldoka aipatutako lehenengo dimentsio hori gainditzeko gai direnak, baina Josua Fishman soziolinguistak aspaldi ohartarazi zigun fetitxismo mediatikoaren inguruan. Berak esaten zuen hizkuntza gutxituen aldeko aktivistek badaukatela horako faszinazio bat, horako miresmen bat hedabidekiko ez dakite objektu magiko bat izango balira bezala eta osa konpontzeko sekulako boterea duten artefaktuak izango balira bezala. Berak horren kontra ohartarazten zuen, esaten zuen kontu zibili beharra zela gain baloratzearekin hedabideek hizkuntza politikan, hizkuntza plangintzan izan dezaketen eragin hori, baina ere, gero badago horren Fishmani handi baten arrazoia eman da, hizkuntza gutxituetako komunikabideetan aritu diren eta gero akademiara salto egin duten ikerlarien partetik eta ikerketa lerro bidietan aritzen diren akademikoen partetik dago lerro bat nabarmentzeko edabidek hizkuntza gutxituari egiten dioten ekarpen hori, ekarpen soziala, ekarpen ekonomikoa eta ekarpen psikologikoa. Nola, handi baten badiren estatus garaikidea lortzeko ate bat, behin edabideak izan da lortzen den garaikidetasunean sartzea hizkuntza gutxituen partetik. Hori nabarmentzen den momentu berean, eta are batzutan ikerlari berberek esaten dute kontuz, hori oso ondo dago, hori ala izan daiteke, baina behar ditugu
froga empirikoak, evidentzia empirikoak bat ditugu, ikerketak behar ditugu, hori baieztatu ahal izateko, eta Koldok esan duen moduan, gaur egun komunikabideen eragina modu isolatuan neurtzea ezinezkoa da permeatzen gaituztelako, eta guk erabiltzen ditugu noiznahietan nahitasun baten, eta haiek erabiltzen gaituzte. Beraz, horrekin kontuz egin behar dago. Kontuz ibili behar dago, gainera berriro Fishmanera itzulita askotan perspektiba galtzen dugulako. Andrea Kornaik oso artikulo entzutetsua idatzi zuen 2008an, eta berak Digital Language Death edo ingelesez hori auskatzen den moduen aipatu zuen. Berak esaten zuen, claro, gaur egun bizi dugun garaian, aldaketa, arraioen eta komunikazioan egon den eraldaketa guzti horrengatik, hizkuntzak inoiz baino arinago hiltzen ari direla, inoizko erritmorik imaginezinean, ez? Eta gaur egun bizirik dirauten 7.000 hizkuntzetatik lanetan, gutxi gora bera, 5.000 ez. Uneko 5 inguruk lortuko duela panorama digital horretara salto egitea, eta hizkuntza digital gisa ez, presentzia online duin bat izango duten hizkuntza, uneko 5 inguru izango direla, ez? Eta berako hartarazten zuen, berriro ez, internetekin gertatzen da, uste dut Xabik aipatu dela, nola batzuk oso positiboa diren, internet izango dela gure salbabide, eta batzuk nola izango da gure urkamendirako bidea, ez? Uste dut Kornaik pixkat garren perspektiba hori hartzen duela, esaten du nola interneten askoz errezagoa dan edo askoz logikoagoa dan frantsesez aritzea, guaraniz aritzea baino, ez? Nola behikulatzen duen kultura askoz errezagoa dela hegemonikoa izatea, eta nola monokultibo kultural bat izatetik gertu dagoen espazio honen. Indikadore potentea dela Wikipedia. Esaten zuen Wikipedian oso goiztik presente dauden hizkuntzek, ziurazki bizindar bat erakusten dute, eta ziurazki bada indikadore bat ikusteko nondik jungo ze arnaz eukiko duten hemendik aurrera eta salbatzeko ze aurrera eukiko dituzten. Eta hori adibidez, oso interesgarri egiten zaite, Biluzurtzeko Unibertsitateko Elin Jonesek daukan ikuspegia. Berak esaten du, kontu handiz ibili behar dugula interneteko bizindarrari eta indikadorei ematen diogun garrantzia ere. Eta adibide oso on bat jartzen zuen, esaten zuen, Wikipedia eta Twitter eta zenbat erabiltzaile eta zenbat artikulo ditugu, hori kontutan hartzen badugu hizkuntzaren benetako egoeraren agazki bat egiteko edo, adibidez, kasu horretan hartzen badugu bretoiera eta galesera, gertu dauden bi hizkuntza eta bere testuingurukoak esango dugu, bera esaten zuen. Edo nor pentsa dezake bretoiera eta galesa oso antzera daudela, eta inkluso bretoiera pixkat hobeto dagoela Wikipedian uste dute horretan artikulu gehiago zituela, gaur ez dakizen zen izango balantzea, baina eta Twitterren ere ez dakit. Hor, indikadorei erreparatuta, edo nor pentsa dezake bretoiera galesean egoeran dagoela pixkat hobeto, ez? Realitatea da, galeseko populazioaren uneko 20ak hitz egiten dola galesera, eta uneko 5 inguruan dagoela Bretainian bretoieraz dakien populazioaren unekoa. Beraz, hori ere bere testuinguruan kokatu behar dela, eta berriro ere ez arlo digitala ez komunikabideen erabilera bakarrik interakzio multzo askoz anitzago eta konplexuago baten baitan dagoela, eta horren baitan ulertu behar dugula guk ere, ez da. Hori ikusita, Tom Morinek aipatzen zuen zein den estatuek daukaten papera kontestu horretan. Berak esaten zuen, Kornairen hildotik pixkat, eremu digital horretan, hizkuntza gutxikotako hedabideak ari direla lehiatzen mundu mailako sistema baten, eta beraz askoz aurreko sistema
asko errazagoa zela arautzen eta neurri zuzentzaileak implementatzen eta kasu honetan asko zailagoa dela testuingurua eta gainera aipatzen du Europako hizkuntza gutxituen gutuna, ez dakit euskara nola itzultzen da zehazki. 80ko hamarkadan idatzitakoa, ez? Eta esaten zuen bertan, neurri zuzentzaileak badaudela euskarrika zehaztuta bat telebistarako, irratietarako eta prentsarako, ez? Orduz geroztik lista berritu. Ez dago esaten du arau orokorrak aplikatu daitezke estensioz eremu online horretara eta hedabide digitaletara edo interneteko hedabidetara, baina ez dago arau konkreturik horretarako eta beraz estatuak ezin du bete bere restitutional function edo funtzio zuzentzailea, ez dakit nola itzuli zehazki ez. Hau da, ekosistema linguistikoa anitza bermatu nahi badute estatuek, esparru horretan ere, esparru onaino horretan ere, neurri zuzentzailea jarri behar dituzten daiaren gainean. Eta horrek, link honek ez du funtzionatzen, nik kontatuko izo jartzen zuen horrek. Horrek, Karol Robirak esan zuen moduan, aquí en la China popular, kirua esan nahi du. Eta hemen ez ekarri, irakutxe ezin dizuedan link hori, pena baten diz, oso esanguratsua esan ez da, agiaren albiste bat, esanez, jaurlaritzak ematen duen, publizitate instituzionalako ematen duen diruaren 98%, dana, praktikamente, erdarazko hedabidetara zuzendutakoa dela. Ondala gutxi, Alderdi Sozialistak legebiltzarren aurkeztu zuen proposamen bat publizitatea 15%, euskarazko publizitate legez 15% igotzeko. Azkenean EAJak eta PSek beste testu bat adostu zuten, esan zehazten zenbatekoa bakarrik igo behar zala gaur egungo datua, ez? 15% ari ginen eta hori ere ezin izan lortu ez. Beraz, imaginatu zelakoa den gaur egungo egoera. Lehen aipatu dana hildotik ez, kontsumoaren nahitasun hori badago, baliabide desoreka hori badago, eta beraz, funtsezkoa da, aldaketa guzti horiek ulertzeko, ikerketa berriak martxan jartzea. Ikerketa berri horiek, interakzio mediatizatuen zergatiak, esan nahiak eta implikazio guztiak aztertu beharko dituzte. Eta honekin berri hori lurrera jaitsiko naz, eta azkenengo proposamena, ona pixkate eratorrita, errutan azkenengo hilabeteotan egin dugun hausnarketa prozesu horretan, eta baitaren doktoretesian ateran. Ez dakit ondorio transversalenetako baten, ez? Eta da, audientzia neurtzeko orduan, Euskal Herrian, hedabidek daukaten eragina neurtzeko orduan, iturri propioak behar ditugula. Euskal Herritik eta Euskal Herrirako pentsatutako iturriak. Izan ere, gaur egun ditugun neurketa eginak, herrialdearen manaketa dira. Ez daude sistematizatuta eta unitate politiko-administratiboetako bakoitzeko errealitatea baino ez dute margotzen, datuak erkatzen oso zailak dira metodologia ezberdinarekin egin daudelako, garai ezberdinetan egin daudelako, periodizia ezberdinarekin, eta beraz uste dute gure herrialdeko errealitate mediatiko eta erabilera mediatikoa neurtzeko oso garrantzitsua dela guk egindako neurketak proposatzea. Zintzuk izango lirateke neurketa horien parametro nagusiak edo? Lehenik eta behin osotasun territoriala kontuan hartzea. Osotasun territoriala eta herrialdearen eskalara egokituta egotea, demografikoki ere, Euskal Herriaren eskala demografikora egokitutako neurketak egitea eta ez kanpotik ekarritako edo kanpotik pentsatutako beste irizpide horietan, ez? Noski, euskarazko komunikazio esparruaren ezaugarriak ere kontutan hartu beharko dituzke. Gaur egun dauzkagun neurketa gehienek ez dituzte tokiko komunikabideak islatzen, beraz,
euskarazko kontsumoa basua dela esaten denean, basu hori problematizatu beharko litzateke, basua zerekin alderatu behar dugu zerbaitekin, ze espero dezakegu kontsumoan ez, hori alde batera utziko dugu edo alde bat nahi gainean utziko ditugu bihar egin daiteken hausnarketa prozesu horretarako, baina batez ere invisibilizatzen du benetan euskarazko hedabide daukaten pisua. Kontutan hartu behar dugu zenbat herri mailako eta eskualde mailako komunikabide dauden euskeraz. Ziur aski, ez dakit, gaztelaniazko panorama ez duten beste kontrolatzen, baina euskarazko kasuan sistema osoaren edo sektore osoaren oso parte garrantzitsua dira eta hori invisibilizatzen da, hori uste eta salera ekarri beharko genukela. Noski, ari gara hedabideen kontsumoaz, baina hizkuntza gutxitu baten aritzen diren hedabideen kontsumoaz, beraz, hizkuntza gutxituen erabilerari eragiten dioten aspektu sozial, kognitibo eta psikologiko guztiak ere bat nahi beharko lituzke, edo hien arabera interpretazio bat egiteko aukera hemen beharko luke nurketa horrek. Eta hori guztia azalduta, hori egokituko bagenu eta gain arte azaldutakoak egokituko bagenitu gure egoerara, audimetria klasikoan baino zinateke geldituko. Beraz, zenbakiak baino genituzke izango. Uste dute oso garrantzitsua dela dimentsio kualitatibo hori txertatzea, gaur eguneko kontsumo mediatikoa zindalako azaldu bakarrik kopuruekin, tamainaren obsesio horrekin. Beraz, uste dut, interakzio digitalak barne bildu beharko lituzkela neurketa horrek, beste esplikazio batzuk bilatu beharko lituzkela, eta erabiltzaileekin sakoneko elkarrizketak edo inkluso begirada etnografiko bat txertatu ahalko galitza ere perfektua izango litzateke ez, baina bintzat dimensio kualitatibo hori mailaren gainean jarri eta ez bakarrik zenbakietara lerratu ez. Hori da esateko nuena eta espero dute bazkalozeko tarte honetan kaferik behar izate hau aguantatu izateko eta mi eskatzen da. Estigatu. Gero bigarren zati bat, agian bihar goizerak utziko dugu, eta interoneroen ostean, principala den eta Laiosen. Gainera guai egongo da, eta Laiosen zintatu diogu soluzioan planteatzeko. Orain erantzuna eta ez baditu ezten baten bezatuko. Principioz, ikaten erabilera ulertzen dugu eraldaketarako izan daitezkeen tresnen bateria bezala ez dugu ez akademikoak eta azkenean, gaurkoa eta biharkoa ere bada esperimentu bat errota eta talabiozen artean, beraiek unibertsitate mundutik dugu aktivismotik edo, eta kooperatiba sortu dugu aktivismotik abiatuta. Orduan bien uztarketa egiten zaigu interesgarria dela etorkizuneako ere gai hauetan, sakontzen, hobetzen joateko. Zen guk egun hausarria azken urteetan da, aktivismotik abiatuta ere teoria egitagula. Eta gaur ingo dugu teoriaren parte bat, zer, guk realitatetik edo egiten dugunetik abiatuta, gauza batzuk ulertzeko modua daukagu, uste dugu funtzionatzen dula, uste dugu balioa badaukala, eta orduan askotan zabaldu dut, eta batzuk igual parte batzuk entzun dituzute, baina hortan sartuko gaur igual norko zatia izangoa puntu teorikoa, baina ez asko sakonduz emango ditugu hainbat tresna, hainbat konzeptu guk erabiltzen ditugunak, batez ere bihar erabilineko genituzkelako estrategia eraldatzaileak egiteko, ikusteko zer egin dezakegun, guztion artean, eta konzeptu komuna bintzat erabiltzeko. Batzuk kritikagarria, baina koldo kritikatuko dugu seguro, zen bakigu baten batekin igual
diskrepantziaren badagoela, baina, bueno, gaurkoa ere horretarako da, eta gero, bihar ere eztabaidatzen segituko du, eta gero festan ere eztabaidatzen segituko du, seguro. Orduan, horrekin hasiko beha, ezagutu parte hartu izan, gure pila gustantzea beti hiru sartzea, zeratik. Baina izarri dugu azkenean, ere biharko lanketa hiru zaietan oinarrituko lako, eta gauzak ezagutzea, ulertzea, IKTak erabiltzea, neurketak egiteko, ingurua ezagutzeko, IKTak erabiltzea parte hartzeko eta gure artean sare horiek eraikitzeko eta izateko. Gure komunitateak sortzeko eta gure komunitateak behar dituzten zerak tresnak eskura izateko eta komunitateak pluralean esango edo ikusiko gula zergatik. Urban horrekin hasi eta... Vale. Bueno, nik ikastan honetarako prestatu aurkezpen hau eta baita ere, igual zuetako batzuk ikusi duzue egin dut nik egindako artikulu batzuen bildumatxo bat eta oain epunk batean bihurtu dut jarriko dugu etzi.pm eskuratzeko eta guean ez bakazue zer eta interesatzen da zaizue, hortxe goteko. Holako, hiru zenbakiarekin badaukagu trauma bat araio zen eta horre, hau da PDF hori, igoko dut etzi, bai? Liburu, jeraie kristo portada egin dit eta, bueno, total, liburu bat ematen duela, bai, artikulu txatxu bat dira. Bueno, hori jarrien, eta, bueno, hiru horrekin saiatu naiz gaikako antolaketa bat egiten, eta, bueno, batzutan gaiak ez datoz bat esaten da denekin guztiz, hainbat gaietan egon. Bai, hainbat gaietan egon zitekela artikulu hori, baina hortxe gutzi dut. Eta aztu zait bat, leire parantzeso mentala aprobetxatzeko, eta, bai, nola hirurekin badaukagu horako trauma bat, ez du sartu, baina interesgarria delakoan, aipatu nahi nuen, da Iker Jimenez eredua, komunikazioa talean sartuko izateke, zer badago berrian oso artikulu interesgarria da komunikazioa eta hemen gorgak aipatu dituen gauza batzuekin lotuta irratiarekin batzuzen. Bueno, hori esanta, azten naiz. Nire, aurkezpenak izango ditu hiru partetxo, bata izango da saren inguruan, bestea komunidaden inguruan, eta gero bestea buru jabetza eta orain planteatzen eskigun duda batzuen inguruan gehiago, bai? Zuetako batzuek, entzun duzue holako hau igual 500 aldiz, gauza berria da. Bueno, sareak, hau bai dira betikoa, batzuetako behintzat, hau da Dunbarren zenbakia esaten dana, eta hau da, Robert Dunbar ikerketa bat egin zuen, eta gu animali bezala aztertu gintuen, eta gure burun garun tamainagatik, behar, konklusio batera iritsi zen. Badaukagula, harremanak konstanteak mantentzeko muga bat. Eta muga hori onda 50 pertsonetan dagoela. Ezin ditugula onda 50, baina harreman gehiago mantendu gola eraestu batean. Baina, onda 50 ez da onda 50 exacto, da onda 48 ez dakizen bat. Baina, horta ez gain, ez dakizen bat arraroa da, bai? Bueno, aztertu zituen ere beste zenbaki batzuk, eta horra gertzen diren horiek azpiraka eta gora gokoak, ez? Eta horra gertzen diren muga horiek adierazten dutela badagoela gure harreman sozialetan salto bat zenbaki horietara iristen garenean, bai? 5, 15, 25, eta zenbaki hauek agertzen zaizkigu literatura askoan, adibidez literatura enpresarialan, talde kudeaketan, adibidez agertzen dira 5, 15 eta 25, adibidez, kargu intermedioak, beste interfaze batzuk jarri behar dira, harremanetarako beste mota bateko jerarkiak ezarri behar dira, eta zenbaki horrek zentzua daukate, eta dute gure harreman sozialek hartzen duten formaren araberako jarreretan oinarritua. Eta baita ere historian zehar aurkitzen ditugu, historian zehar inkluso sakralizatu egiten ditugu zenbaki hauek. Adibidez, ez 5 eta 15, baina bai 4 eta 12, evangelistak eta apostoluak eta holako gauzak, baina baita ere, operatiboki edo taldeek daukaten garrantziagatik, adibidez, Erroman, zenturia zen borroka unitate efektiboena, eta baita ere, goatzen, hemen ja batzuk baitu urte batzuk, eta goatzen zaten erengo sinmak zenbat kontaktu gordetzeko gaitasuna zeukaten, Movistar daukaten txungo horietan, Eunda 50, justo, nik uste ez dakit honekin zer ikusia gokan, baina kalkulo hori igual hemendik atea zen, hori da teoria totalmente incierto bat.
Polita. Eta dormitu poli guztia bezala, erabili. La verdad, no te jodan una historia, esan lagun batek, eta bueno, orain nik uste dut, eta teknologiaren erabilerarekin ari garala esploratzen gure gaitasunetik haratago. Nik uste jende gutxi jartzen duela gero eta gehiago ziborra garela, orain nik ez gea zibor osoak, orain daukagu implantatuta ia eskuan hau, baina ia teknologiari esker ari gara esploratzen 500 eta 1500eko muga horiek. Baina egin diren ikerketa batzuk, incluso Facebooken, ikusten da Onda 50 hori, nahiz eta zuk ez dakizen balagun izan, Onda 50 hori agertzen dela nolabait leku askotan, Osea, egin diren ikerketa batzuetan agertzen da. Bueno, hor zenbaki hori. Sarez ari garela, betiko adibidea dago, mundu txikiaren teoria adierazten duena, Stanley Millerrek egindako esperimentu batean oinarrituz, hau segurazki ezagutuko duzue, 6 graduen teoria deitzen da, eta Stanley Millerrek egin zuena zen, eskatu ziren leku bateko hainbat pertsonari bidaltzeko gutun bat, ez dakizetokitan bizi zen pertsona bati, baina inorrek ez zuen ezagutzen pertsona hura. Orduan, eta, helbidea eman gabe, noski. Orduan, ikusi zutenean, jaso zirenean, mezu guztiak, korreoz, momentu horretan, ikusi zuten, harrituta, gehienetan 6 salto, baina media bezala 6 salto zirela bakarrik, batzuk galduko ziren, beste batzuk ez, baina 6 salto zeudela. Horrek esan nahi zuen mundua, benetan, garai horretan ere, oraindik txikia zela, eta nola zen posible, ez? Nola zen posible, hainbeste jende izan da munduan, hain salto gutxi egotea pertsona artean. Bueno, esaten da, diote, muga hau asko txikiagoa dela orain, noski, ala behar du, komunikazio teknologiak hainbeste aurreratu direnean, eta interneten eta interneteko sare sozialak beste datu batzuk ematen dituzte, 3-4 arteko nodo saltoak ematen dituzte, eta hortxe jakiteko. Baina da komunikazioa, besterik ez, zengero aipatuko dut beste batzua. Hau komunikazioa baldin bada, aldiz, eragina edo influentzia 3 graduetara zabaltzen dela esaten digute. Zer esan nahi du horrek? Nik orain zuengan eragina daukadan bezala, baita ere zuen ondorengoengan daukadala, zuen gertukoengan, eta 3 saltotara oraindik irauten duela eragina. Gero degradatu egiten da, harri bat, laku batera gota eta uinak sortzea bezala, baina transmisioa batez ere ematen da lotura sendoen artean. Lotura sendoak dira, gure familia, gertukoak, diren horien artean. Bai? Honela aztertuta, adibidez, Fowlerrek eta Kristakizen liburu horretan oso ondo adierazten da, adibidez, Estatu Batuetan obesidadea tratatzen da arazo epidemiko bezala, orduan jendearen ingurunea tratatuz, errezago, nolabait, konpondu edo bideratu daiteke pertsona baten arazo hori. Edo, bizkarreko mina gaitz sozial bat dela esatera bizten dira. Bizkarreko mina kasu, eta bizkarreko mina kasu. Baina, hor sortzen diren lan ere muetan sortzen dira batzutan epidemiak, bizkarreko mina hori gaitz sozial bat dela. Eta horrela oso interesgarria. Adibidez, bozkaren kontuan edo hauteskundeak interesatzen bat dizkizue, zure bozka esateak, hau da, zeni bozkatuko diozun adierazteak, balio garazten du zure bozka 10.000 aldiz, edo 1000 aldiz dakit zenbakia zen bazen, baina balio gehiago ematen dio. Hau da, bozka berdina da, ez? Busartzen dugu bozka, lehenko garra batean, baina balio gehiago ematen dio zure bozkari, hau kuriosoa. Lotura sendoei buruz hitz egin dugu, baina Mark Nanobeterren tesi horretan oso datu interesgarria dago, eta lotura haulen edo arinen garrantziari buruz hitz egiten digu. Lotura sendoak edo gogorrak dira, gure artean ditugun familia, laneko eremuan dazkagun horiek, baina lotura arinek ematen duten aukera dira pertsona hori hainbat aldetan dagoena, ono izan bin ikusten dugun hori, lotura arinen horiek espero gabeko indarra dute gure gizartean. Eta hori esker, adibidez, 6 gradu horiek ematen dira, edo gure sareak hain dira azkarrak edo hain dira salto gutxikoak. Horiei esker da. Eta orduan bera plantatzen du adibidez, lana topatzeko zein izateke mobilizatu beharreko lotura. Lan gabe gaude, eta lana topatu nahi dugu. Zein izango lirateke
lotura mobilizatu beharreko loturak, ze harreman mobilizatu beharko dituzte. Hor dauden finkoak dira lotura sendoak, eta aldiz marratxoa dituzten horiek dira lotura arin horiek. Bale, planteatzen dira, zu lani bali mazaude, da zure familiak eta lagunek ez dintzuelako lagundu, lotura arin horiek mobilizatu behar dituzu, kanporateratzeko mezua eta hortik igual lan aukera bat etortzeko. Zure amari karniseian entzun dio delako. Edo interneteko sare sozialen bidez iritsi zarela. Ikusiko dugu zergatik diran gaur egun hau egiten da. Eta hau da azkeneko gauza, honekin dago pixka ditzututa, egia esan. Eta dago zentorak egindako ikerketa bat, sare topologia ezberdinak aztertzen ditu, baina izartuko da sare topologia tipikoetan gehiago. Baina berak planteatzen du ideen transmisiorako, eta hau oso interesgarria egiten zaigu euskaldu nahi, ideen transmisiorako badaudela egitura, sare egitura egokiagoak gauza baterako edo besterako. Eta hor ezkerrekoan dago hiperkonektatua dago sare bat, denak elkar lotzeko aukera handian ditugun, eta bestea da oso nitxo edo oso komunitate itxietan oinarritutako distribuzio bat. Eta erdian, erdibideko zerbait. Daude komunitateak, nun sortzen diren eta egiten diren gauzak, eta baina badaude aukerak ere horietatik atera sartu edo lotura harinen bidez komunikatzeko edo norbaitek egiten du zubilan hori, ez? Komunitate batetik bestean ikusten dituzu argazkia. Bea planteatzen du, lehenengoan mezu bat komunikatzea oso zaila izan daitekela, eta hor mezuak edo ideiak oso mantxo transmititzen direla, ez direla gai ateratzeko kluster edo komunitate itxi horietatik. Bera planteatzen du egokia ditzatekela erdiko figurari, erdiko egiturak eta mota hori, baina bien hibridoa da. Eta amekin nago tematuta nila urte batzuk. Eta gero tortzen gara nire flipado honetara, zer da, matxinatzea talasea izena jarri genion jendea izutzeko, baina gauza simple bat, baina dezuena. Hor txibuik eta Juan Urrutia pixkat ekonomiaren ikuspuntutik aztertu zuen, baina planteamendu oso interesgarria da. Modelo guztia bezala, gauzak ulertzeko balio badigu, ondo, bestela zaborretara. Eta ni proposatzen dizuet zerbaiterako balio digula. Planteatuko dizuet jokoa, bale? Giroa, nik entzuten dudanean argiaren soinua nervioso jartzen nahi zen. Horrek izan nahi du, bela oso isilik dago, bela? Eta nik behar dut horrako disfruzioa. Jokoa guazen planteatzera. Dia bisare egitura, 4 pertsona osatzen dute sare hori, guazen ilitzea ezkerrekoan, bale? Karratuan. Karratu horretan dauzkagu 4 pertsona, bat, 2, 3 eta 4. Beraien artean harremana adierazten da marra baten bidez. Hau da, nik behinetekin harremana daukadanez, marra bat marraztuta daukagu gure artean. Eta orain da rollo zain. Matxinatzea talaseari zer deitzen dugu. Matxinatzea talasea da, eta nire jokoan izango da 3 zenbakia. Imaginatu matxinatzea talasea da, pertsona batek, bere ondoan, ziurtasun osoz, behar dituen pertsonak, bera kontatuta, ziurtasun osoz, predikatu bat egiteko, ez dakit zer egiteko. Berriro, horrein azalpen normal bat. Imaginatu euskera da gaia, bai? Euskera hitz egitea. Matxinatzea talasea 3 da, esan nahi du, nitaz gain, ziurtasun osoz, 2 pertsona izan bat ditu dara nire ondoan, euskera egingo dutenak, nik ere egiteko. Bai? Hori ulertzen da. Eta horrein aldatu predikatu bat, ezan daiteke zerbait erosi, manifestazioa atera, arpidetu aldizkari batera edo nahi. Bai? Egoera hori da. Denetan dago matxinatzea talasea pertsona guztiak osantzeko dira, eta matxinatzea talasea 3 da. Imaginatu euskararen kasuan izan daitekela euskaraz hitz egiteko erraztasuna, zailtasuna. Edo kontzientziazio maila beste gauza askotan. Bai? Orain galdera da. Zen da, eztabaidatzen hasi bergena da, matxina bat piztuko da, edo ez. Sare egitura bat daukagu, harreman batzuk ezarrita daude, egitura horretan, eta horrek ahalbidetzen du edo ez matxinada. Matxinada kasu honetan da, euskaraz hitz egitea ez da oso matxinada handia, baina, segun zetokitan bada. Ezkerreko horretan, matxinada piztuko da, euskaraz hitz egingo dute, produktua erosiko dute? Ez.
batek ez badu euskeraz egiten, aukera bakarra dagoelako egiteko eta da beste hiruek bai egitea aldi berean. Eta... Hirugarrena eta lehenengoa adibidez ez dira elkar ezagutzen, ez dakit ez da existitzen direnik, Orduan, bi adibidez, biak ez badaki euskeraz, aukera bakarrak izateke bat, lau eta hiru aldi berean jartzea ados, baina lauak ezagutu behar dut bat eta hiru aldi berean egiten euskera. Osea, zuk batzea, eta esatezu, laua, nik ezagutzen du laua, eta euskeraz egiten du normalean, baina ni bezalakoa da, behar du beste norbait onduan. Eta berdina pentsatzen du biari buruz, esan du, nire bezalakoa da, baina ziurtasun osoz daki besteak ondoan beste norbait daukala, osea, bere matxinatzen dela ze berdina da. Badaki ziurtasun osoz beste hirugarren bat existitzen dela egingo duena, ez. Beraz, ziurtasun osoz ez bada, ez da emate matxina da, ez dute euskeraz egiten, orduan inorrek ez du euskeraz egiten, ez da manifara ateratzen, ez du alpidetza egiten ez dakin nun, eta... Bai? Modeloa da, bere karentzia guztiekin, baina da, nire ustez, estrategikoa eta horregatik pasatzen nahi zen. Bueno, ondokoa, bai? Ondokoa da, pertsona berdina dira, baina sare topologia eratzen da, sare forma, bai? Horra, hemen zer gertatuko litzateke, horregatik atrebitzen da, sortzen da. Lasai, osea, fallo egin. Hombre, hiruak da bere kabuz motibatzeko posizio bea, ez? Lauak baino. Bai, laua. Baina, zer gertatuko da hor? Laua, bera, galea simplea. Laua, noiz bait hitz egingo du euskeraz? Inoiz. Bai. Noiz. Hirua, egiten badu euskeraz, batak edo biak egingo dutelako. Ez, inoiz, zen matxinantzea eta lasea hiru dauka. Orduan, beraz gain, bai, igual hirua inkluso, lortu dezake bi ditu, bera eta bestea. Baina inoiz ez daka hirugarren bat. Hori da tipika, persona tipika etortzen da gure gizartera, eta zeuzkena euskarra gaitasunak, edo ez dagoela integratutan eremu batean, nun, erreztasun hori daukan. Hori da, egoera. Baina bat eta bi eta hiruen artean, zer gertatuko da? Ingo da, Ba, ingo da, matxina da piztuko da. Hiruen artean euskaraz egingo dute eta horrela aterako da. Hiru horien laua eta bendio. Momentu honetan ez daka ezer egitegi. Bale, bueltatuko gara berriro lehenengora. Uzten dizue txotxe jokoa bezala, makiltxo bat jartzen, bai? Harreman bat ez jartzen. Zein jarriko zen dukete? Laua eta bian artekoa. Adibidez, laua eta bian artekoa. Zer gertatuko litzateko orain? Beti lako zer dutela. Beti. Beti. Osea, hau da, pasagea, harreman bat ezartzearen ondorioz, inorrek, hitz egitetik, denek hitz egitera, denek matxinatzea, denek produktua erostera, edo danarakoa. Zergatik? Zer orain bai, ja harremana ezagutza komuna dago beraien artean, eta beti dago matxinatzea dela ze hori ezaguna da, eta ziurtasun osoz dakitea ondoko egingo dutela. Eta horrek zer erakusten digu? Edozein sare topologiaren atzean, ezartzen ditugun harremanen atzean, gauzak ez da determinismo bat, baina gauza batzuk posibleago egiten dira, eta beste batzuk ezinezkoago. Eta horretaz oso kontziente izan behar dugu, egituratzen ditugunean, gu sortzen ditugun komunidadeak, edo sareak, edo erakundeak, edo danarako. Honekin gaina, oso garrantzitsua estrategiak planteatzen ditugunean, Euskal Herrian bereziki beti izan geha matxinatea atalasea jeistearen aldekoak, hau da, kontzientziatu beharria. Euskeraz hitz egiteko, maniflara bateatzeko, kontzientzia lortu behar dugu, jendeak erabaki hori hartu dezan. Kontzientzia izango litzake, matxinatzea atalasea jeistea. Eta gutxi behar izatea... Askoz estrategia gutxiago egin ditugu sare sozialak ez interneteko sare sozialak eraikitzeko askoz estrategia gutxiago landu ditugu. Eta perfektualitzakena biek lantzea, kontzientziazio maila handitu, baina sareen egiturak ere aztertu eta landu, eta sortu eta eraiki. Eta batzutan dez eraiki. Osea, segun eta ze interes daukagun, igual zatitu behar ditugu sareak, edo egin behar ditugu handiago, edo integratu edo karri behar ditugu sare horietara pertsona kanpotik, edo baina hori buruan eukita. Eta arazo berina daukagu, edo arazoa ez da arazo, baizik eta da sare topologien azalpen tipikoa. Hemen, Mikelen aurpegia ikusten dara, zen hau entzun du igual. Bueno, sare topologien Paul Maranek, interneten sorreran,
barajatu zituen hainbat topologia da forma, sare hartu zizaketen egitura. Lehenengoa da sare zentralizatua, badago nukleo zentral bat eta dena konektatzen gara hortara, bigarra dezentralizatua, badaude puntu batzuk garrantzi gehiago dutenak eta bukaeran dago sare banatua, non puntu batetik bestera joateko bide asko dauden. Bai? Ezkerrekoa analogiak egin baditzakegu, bata izan daiteke adibidez imperio bat, Imperio Español adibidez, que es donde se ponía el sol, gutun bat Kubatik Kubara bidaltzeko pasabartuela Madridetik, ez dakit, seguro trampak egiten zituztela baina, bai, alazan. Gero badago, estado de autonomía, edo, bueno, hor badago egitura descentralizatu bat, adibidez, erdikoa, eta aliz internetek guztiz horrela ez bada ere, eta hemen Gualdino Josu eta Irentzia Rodela aprobetxatuz badakite oso ondo ez dela guztiz horrela, baina bai bere protokolotan eta bere izaeran egitura banatua da. Hau da, leku batetik bestea juteko mila bide daude. Zein da resilienteagoa? Resilientea da, edozein erasoen aurrean, berriro berformulatzeko gaitasuna daukan egitura bat, horrela definizio txapuzero batekin, baina, karo, alde horretako izango luketen gehiago. Aldiz, hemen zertatzen da, adibidez, eraso bat animago puntu zentral horretara, sarean desustatu egingo litzateke era. Bai? Bueno, hortan gaudela, historia polit bat. Gure mundua 20. mendea, eraiki da sare deszentralizatuen bidetik, erdikoa. Bai? Eta hori posible izan zen, telegrafo sareari esker. Hori ikusten dituzuen lehorra beltzauek, dira telegrafo sarea. Lehenengo telegrafo sareak ezatzen dira Frantzia eta Inglaterra artean, batez ere burtsen datuak eta elkartrukatzeko. Eta gero, kable interkontinental tipo oso divertigare batek kable interkontinental bat sartzen du, eta ja, bi burtsak eta kapitalismoaren forma globala hartzen hasten da. Bueno, hemen, gauza kuriosoa gertatzen ari dira, tipo hau ez da ezaguna orain esan arte zein den, tipo hau da Reuters. Orain, bueno, tipo honek burtsaren informazioa Inglaterra eta Frantzian artean elkartukatzeko enpresa hori sortzen du, eta ikusten du nola bere langileek informazioa, azpitik informazioa pasatzen duten. Ikusten dute ba, Londresen gertatu da ez dakizet, bestea ez dakizet, esatzen du, diru baterako mutu bendik. Eta orduan sortzen du Reuters agentzia. Bai? Oso interesgarria. Baina, zer gertatzen da, kapitalismoaren forma globalaren, inkipiente honen honetan, adibidez, Frantzian grebak eta Inglaterran grebak egiten hasten direnean, sare bera erabiltzen hasten dira, produkzioa alde batetik bestera igarotzeko, mugitzeko, eta hartara eragin gutxiago izateko. Orduan, hortik jaiotzen gara. Eta orduan langileak ere antolatzen hasten dira. Eta langileen antolaketa ematen hasten da, batez ere, telegrafo sarearen ondorioz. De repente, agertzen hasten dira, ez eskualdeka, edo ez momentu arteko egituratze ere muetan, baizik eta telegrafo estazioa dagoen tokian, normalean, iaia txampiñon moda, hasten dira Partido Sozialistak sortzen. Eta Partido Sozialisten gero ondorengoak etorriko dira, eta sortzen da, lehenengo internazionala, nun, bi tipo hauek, edo bi tipo hauen ideia, batez ere, elkarrekin egongo diren, lehenengo eta eskerreko aldiz. Eskerrekoa Marx, eta eskuinekoa Bakunin, bai? Anarkismoa eta komunismoaren ideia. Eta hortik gatoz, eta hortik dator telefonoa, hortik datoz egunkariak, hortik datoz sindikatuak, hortik dator, 20. mendeko egiturak eta sozial guzti. Determinista. Eskerrik asko. Eta orduan zer, zenoain ikusten dugu hori dena, ez da determinista zentzu, honen azalpena. Ez que hori da, ez puede decir eso. Asunto da, edozein aldaketa sozial normalean ondoan izaten du berrikuntza teknologiko bat, eta kasu honetan telegrafoa izan zen. Orain gure garaian interneta. Ez da teknologia bat abaldintzatzen duela baizik eta biak aldi berean eman ohi direla askotan eta gehienetan. Hala izaten da. Orduan, interneteko garaietan, sare banatuak nagusi izaten hasten diren garaietan, beste egituratze eredu batzuk ikusten ari gara. Eta batzuk hitz egiten dute likidotasunaz, beste batzuk hitz egiten dute ikusten ditugu mugimendu sozial berriak, forma berriak,
swarming estrategiak, swarminga da pixkaten enjambre moduko funtzionamenduak, hitz egiten hasten da, bueno, ikusten ez zuena, gertatzen da mogosteme, gertatzen dira mila horrelako mugimendu, arraro, eta oso etereoak aldi berean. Eta hori da, birkokatzen ari garelako mundu honetan, eta 20. mendean baldintzatua izango delako egitura hauengatik. Iritsiko gara, oraindik pertsonetan, komunitateak. Guk beti sarearen teoria pixka eta aipatzen denean, baina beti ere guk ikusten dugu modudik beti garrantzia handia ematen dugu aldi berean komunitatei. Zen ez dugu uste posiblenik sare ez hitz egin, komunitatei buruz hitz egin gabe. Eta lehenengo gauza esatea guk komunitate hitz egiten gunean, komunitate errealez hitz egiten dugula. Hau da, benetako erlazio sozialez sortutako komunitatez. Komunitate erlazio sozial horiek izan da, harremandu daitezke, landu daitezke, tresna ezberdinen bidez, presentziala izan daiteke, IKT-ak erabili daitezke horretarako, baina beti komunitate errealez aigea. Pertsonek eta lantaldeek sortzen dituzten komunitateak. Hor, eztabaida eman dezakegu, baina biharko utziko dugu, komunitate erreala eta komunitate asmatuaren arteko eztabaida zen badaude, eta ikuste Euskal Herrian bereziki gai importantea da, baina orduan, gure ustez, lehenengo zein baten beti da jakin ze komunitateetan gauden, jakin gure komunitateak disekzionatzen, eta hori antropologoak izan gabe, edo soziologoak izan gabe. Hau da, bakoitza gauden komunitatea nola osatua dagoen jakiten saiatzen. Noski lagunduko egute antropologo direnek eta, baina esan nahi, konstiente izatea zein den inguratzen gaituen komunitate hori. Eta komunitateak pluralean esaten dugu askotan, uste gulako gaur egun eta gero eta gehiago gertatzen dela, askotan gehala, gutako bakoitza dela komunitate bateko kide baino gehiago. Komunitate askotan mugitu gaitezke. Eta askotan, eta hori ez da baina komunitate asmatuei ematen zaien nobaiteko unifikatzaile den izaera bat, eta komunitate errealak askotan askoz dibertsuagoak eta norberak eukitzake identitate ezberdinak komunitate ezberdinetan parte hartzen dulako edo parte sentitzen delako. Orduan, ez naiz asko luzatuko, baina gero esplikatuko da, ulertu behar da ere komunitate bakoitza ditula erlazio graduazio ezberdinak bere barri, eta graduazio horrek ematen duela nolaiteko komunitatearen barreneko horako disekzio bat egiteko aukera, dagoen komunitatearen parte trinkoa, parte ez trinkoa, kanpo komunitatea izan daitekena, eta askotan simple izan daiteke, eta beste askotan komunitate hori izan daiteke oso komplexua. Baina, ulertzen saiatu beharko gineak edo bintza disekzionatzen. Hemen hori ez, ze lotura dauden komunitatea, fijatzen azte, erailiko kolore bat ulertzeko, gero analogiak edo egiteko. Baina, nolai komunitateren erdigunean egon ditzake, barne loturek osatutako komunitate hori ez, esan nahi presentzialki edo egunero lanean gaudenak edo elkarrekin bizi garenon komunitatea izan daiteke ez, ulertzeko komunitate trinkoena, eta hori batez ere barne lotura horiekin edo lotura horrak ez, ez dakit gure kuadrei izan daitekena, lagun arte zabalagoa, herri batean osatzen dugun komunitate politiko bat, adiez, baina beti ere lotura zuzenetan zehatu da, oinarritua dagoena. Gero dago, gorka aipatu lotura harinena, kanpoa ongo litzakena eta bien arteko baino, ikusteko lotura horien intensidadearen arabera edo izaeraren arabera, komunitate horretan, pertsona horiek edo komunitatea osatzen duten pertsonek toki badokate komunitate horretan. Eta hori aztertzea interesgarria da, gero askotan pentsatzen dugulako komunitateak homogeneoa diela, komunitate batean dauden pertsona guztiak berdin funtzionatzen dutela eta harreman berdinak batela beste guztiekin, eta hori ez da horrela izaten. Eta konplexutasun hori ulertu behar da, komunitate hori
landu nahi dugunean, edo trinkotu nahi dugunean, edo komunitate horretatik zerbait sortu nahi dugunean, ezagutu behar dugu nola dagoen osatua, jakiteko, gazte tresna erabili, horiekin lantzeko. Eta da, konpromisoaren piramidea edo ditzen dioguna, guk asko erabiltzen duguna, modeloa da ere, esan nahi, erabiltzen dituguna modeloa di eta horrela ulertu, baina berdin planteatzen du, eta piramidea moduan nolabait planteatzen du komunitate batean zauden tokiaren arabera ere konpromiso maila batzuk dituzula edo beste batzuk dituzula. Eta hau asko ulertu daiteke adibidez aktivismo politikoarekin. Hor, komunitatearen kanpo kapetan egongo litzakena, komunitatea bera ezagutzen dute eta komunitatea proposatzen duena, komunitatearen ematen dien lanak ezagutzen dituzte, baina ezagutzen dituzte, punto. Maila gorago egongo litzakea atxikimendu hau da, jendeak ezagutzea aparte komunitateko kide sentitzen da. Hurrengo litzake parte hartzea, jendeak kide sentitzea aparte, parte hartzen du, komunitatea proposatzen dituen lanketetan, dinamiketan, eta bar. Hurrengo litzake elkarrekintza, hau da, ez du parte hartzen proposatzen zaionean, baizik eta nolabaiteko benetan aktiboa da komunitate horretan, eta benetan lana egiten du komunitate horren proposamenak aurrera atera egiten. Eta azkena, eta da pixka guk asmatu eguna edo, asmatu beste toki batzutatik hartu, baina hor zentratzen jaguna. Asmatu esan ez zaintza gati, baina zaintza, osea, zean, hartzen maiz dute konpromisoaren piramidea zaintza hori ez du aipatzen. Guk esaten duguna da, elkar zaintzen duten pertsonen komunitate trinkoa izango ditzakela. Hau da, ez bakarrik proposatzen duenean ados dago eta lantzen du edo parte hartzen du, baizik eta bertan dauden erlazio sozial horietan benetako zaintza lan bat dago ere. Hau da, interesatzen zea pertsona horien bizi baldintzetan, ongizatean, incluso hor guk kokatzen dugu konpromisoa, guk kooperatiba sortzearena, hor kokatzen dugu, guk erakitzen dugu nahi ditula gauza batzuk egin, komunitate bateko parte gara, baina gainean nahi dugula guretzako ongizate eremua sortu autonomoa. Hor kokatzen dugu, nola baiteko atxikimendu maila altuen horretan. Eta hau oso garrantzitsua da, bai komunikaziorako, baina baita ere, ulertzeko, ere, nien esan deten hori, jendea gaur egun sentitu daiteke komunitate ezberdinetako parte, baina komunitate bakoitzean bere burua kokatu ezake oso puntu ezberdinean. Komunitate batzutan ezagutzearekin nahikoa du, beste batzutan parte hartuko du, beste batzutan sentitzen da benetako zera, eta hori onartu behar dugu, baina ez dugu, normalen ez dugu onartzen. Eta da, komunitateek badaukate halako izaera bat exigitzen dutena beti konpromiso mailan ahalik eta goren egotea, edo beti bidea izatea goraka egitearena, konpromiso mailan. Ezagutzen baduzu, gero parte hartzea, gero militante izatea, baina normalen inoiz ez da onartzen komunitate ezberdinetan, konpromiso maila ezberdinetan parte hartzea. Edo ez da onartzen, eta hori oso kaltegarria da sozialki, ez da onartzen konpromiso mailan bera egitea. Zene, ezki ikusi dago. Hau da, gula bera desatxikimendu ze horiek ez di onartzen, eta orduan askotan gertatzen da, konpromiso mailan gora zoazen bezala, momentu batean, identitate krisi bat balin badago edo, normalen ez da bueltatzen zea konpromiso mailan bera, egiten zena komunitate horretatik atera. Eta hori oso txarra da sozialki, baina gertatzen da asko. Txupizia. Piramidearen izela era, ez que norbaitek esan zigun ageri iluminatia ginen, edo zergati da piramide bat. Normalean, azpiko mailetan, denbora gutxio, dedikazio gutxio egon gartzaio, lan horiei, eta jende gehiago egoten da normalean. Gero eta gorago, gero eta jende gutxiago egoten da, eta gero eta dedikazio gehiago. Guretzako meritu gehiago daukate, alik eta kompromiso maila, ez da hobeago bat edo txarrago, baizik eta kompromiso maila merito bat suposatzen du, gero ikusiko dugu online komunitateetan ze kasuistika egon daiteke, baina horregatik da piramide bat. Gero eta gorago, gero eta jende gutxiago ardura gehiagorekin, gero eta denbora gehiago eta dedikazio gehiago, eta gure ustez, gero eta meritu gehiago, gero eta rekonozimendu gehiago egon beharko luke, zer ez da egoten, askotan. Baina, bueno, horregatik da piramide bat, eta gure ustez, ez da bedarako da eta denen sartuko gehiagi, baina
puntualizazioa egiteagatik ere, adibidez, IKT-ak aztertzerako orduan komunitatearen ikuspuntutik, guk uste dugu, sare sozialak, online sare sozialak, online sare sozialak, nolabait, asko zabaltzen dira momentutik, holako kristalezko geruza bat sortu dela ezagutza eta atxikimenduaren gainean. Hau da, sare sozialek, online sare sozialek, asko laguntzen dute ezagutzan eta atxikimenduan, eta paradigmatikoa da Facebookeko laika, atxikimendua adierazten duelako, baina egiten duna ere jende asko horrekin komunitate askotan parte hartzaile sentitzea, baina atxikimendu maila gaino bakarrik iritsiz. Eta hortik aurrerako parte hartzea, goraino iristeko progresio horiek moztu egiten dira kasu askotan. Jendeak nolabait sentitzen duelako bere kupoa edo bete dula kasu askotan, eta hori ez da baiarak usten dut, baina gara gure, adiez, blogintzari suposatu dion zera, ez? Tengo un marco lokorra komunikazio mota zaitu. Gero hori ez, kolorekin eta segituz eta komunikaziora lotuz, ulertzea ere, komunitate horretan mezu bat zabaldu nahi dugunean edo pertsonen arteko interakzioak sortu nahi ditugunean IKT-ak erabiliz, ezin dugula beti tresna berdinak erabili, toki bat, atxikimendu maila bateko jendearekin edo bestearekin. Jakin behar dugu, ze komunikazio mota erabiltzen dituzten, bakoitzak, bere esfera, bere harreman horretan, mota horretan, eta horiek nahi behar ditugula. Zen askotan tematzen geha tresna bat hartu, eta tresna hori erabiltzea edozein harreman mota lantzeko. Orduan, hori ez, komunikazio mota ezberdina dela, atxikimendu maila bat honekoan, egon horitzak interaktiboa, nolabait, zan daitekena bilera bat, batzar bat, edo pertsonatekin zuzenean egotea, zuzena izango ditzakea telefonoa izan daitekena, deitzen diot edo e-mail bat bidaltzen diot, zen espero dut, bere erantzun bat, edo zuzenean egongo naiz berekin, naiz ez egon zuzenean, konbertsazionala, hau da, zera ez blogetan ematen zen, algarri batean gehiago igual, eta da, nik post bat idazten dut, eta beste post batekin erantzuten dit, edo iruzkinetan erantzuten dit, ez, baina ez dut espero zeharik, baina erantzuten ditenean norbaitek, erantzuten dit modu serioan, edo. Gero gomoritzak jarioan dena, eta hau da, online sare sozialek argi esplikatzen dutena, eta nik nire zera botatzen dut, nik joan nire komunikazio horiek, pildorak edo botatzen, eta hor daude, eta jendeak jasotzen ditu, modu difusoagoan, baina badago lako sensazio bat, jakitearena beste azertan ari den. Hau da, nik ez dut gorkakin nintzegin, baina egunero bere txioen gati baki zertan zeiden irakurtzen edo ze pentsamendu dituen ze horretan, ez? Edo oporretan nunda bidean nire lagun bat ez detena ikusi zeiletetan badakit jarioan utzi ditulako hainbat inpaktu ni jaso ditutena modu difusoan. Eta gero hori egongo litzake edapenarena edo hau da, sortzearena komunikazio elementu bat eta botatzearena modu masiboan jasotzeko edo modu viralean izan dut modu masiboa denen gana iristeko inbertsio handi eginez, edo modu viralean elementu txiki bat zabalduko delako sare benetan modu zera, baina da nolabait komunikazio sortzea zabaltzeko intentzioarekin bakarrik. Hori komunikazio mota. Eta da, más o menos, laburpena ikusteko, esplikatu ditugun elementuak, nola sare sozialen zerak formak lotuta dauden zerarekin, konpromiso mailarekin eta horiek ere lotuta dauden komunikazio motarekin. Honetan, asko sakondu daiteke, baina ondara iritsikea holako hitzalditatik, nolabaiteko asoziazioak egitera eta nik uste modeloa dela jakin dago da ez du dena esplikatzen eta intersekzio asko egon daitezke, baina balio du gero ere, batez ere estrategiarako antolatzeko, nola egin esparru bakoitzean. Hor
Horrekin bukatzeko eta tresnak ere gure kargu hartzen ditugulako ikastaroan. Epatu nahiko dituzke, bai ezagutza, txikimendu, parte hartze, elkarrekintza, zaintza maila horietan, igual lotu ditzakegu zuek ikusteko tresna teknologiko batzuekin. Ezagutza izan daiteke bideo viral bat, izan daiteke YouTubeen bideoa jarri eta edapen, zure tardieta edo helburua markatzen duzu, baina edapena edo broadcasta hori bietzezu, atxikimendua, eta jarioan aritzea da interneteko sare sozialek ekarri guten berrikuntza hori, eta berai dira horren esponente argiena, bereziki Facebook, baina gero tresna batzuek ere holako batzuk landu ditzakete. Facebook kasu batzuetan balio du inkluso maila gorako parte hartze mailak lantzeko, inkluso elkarrekintza maila, baina kokatuko genuke hor atxikimendu mailan. Ez da tresna bat emaila bezala, emaila segurazki komunikazio zuzenarako erabilia genezake, baina beti ez da elkarrekintza maila. Izaten da batzutan komunikazio sin más, bai? Orduan, ez da tresnak zuzenean lotzea maila konkretuarekin, baizik eta adibidetxo baten bidez adieraztea esan nahi duena. Parte hartze mailan blogak agertu dira, elkarrekintza mailan egon daiteke adibidez foro bat, askotan hor sortzen diren erlazioekin, eta zaintza mailan egon daiteke adibidez Wikipedia bezalako proiektu bat, nun badaude agente batzuk, edo online komunidade batzuk, software komunidadeak, adibidez, garapeneko komunidadeak, nun badagoen holako zaintzara dedikatzen diren pertsona talde bat, antolatzen dituztenak eventoak, mobilizatzen duena komunidadea, horrelako agenteak aurkitzen ditugun lekuak. Horrela, pixkat kokatzeko ere, ez izateko ere oso etereoa dela. Eta uste zartutuko dugula buruko entzarena eta basiko dugu gana. Baina, haue biak, bai, kontatuko ditugula. Online komunidadeak, orain epatu nahi dituguna da, maila individualean ze jarrera diren gure ikuspuntutik interesgarriak munduan eta murgiltzeko, eta baita ere komunidade mailan ematen diren kasuistika ezberdinak kontutan hartuta ze lege edo ze gauza interesgarri ikusten ditugun, baita ere gure ekimenak bideratzeko. Eta lehenengoa dira online komunidadeak. Online komunidadeen azterketan, Nielsenek ezagutuko duzu zen metrika munduan oso ezaguna den pertsona eta enpresa da orain. Berak, aipatzen du lege hau da, lege bat 990 legea. Eta berak, planteatzen du, hau online komunidade askotan ematen den lege badela. Hau da, konpromiso mailari buruz hitz egiten bagaude, konpromiso maila horiek online komunidadeetan onelako parametroak jarraitzen dituzte. Anomaliak ere goten dira, noski, komunidade desberdinak oso parte hartzen egon dituzke, baina normalean hau ematen da. Ehuneko batak sortzen du ehuneko 90 kontsumituko duena. Eta gero badaude ehuneko 9 komentatu, hobetzen dituztenak eta bako gauzak. Wikipedia adibidez, ez dakit emango du, baina uste dut aztertutako kasu horietako badela. Batzuk ere Pareto erabiltzen dute, baina bat 90 ondo dago ikusteko ze konpromiso maila agertzen diren. Eta online komunidade askotan, hau horlako baloreak edo agertzen dira. Bata da gardentasuna, bestea parte hartzen maila ezberdinen kudeaketa hori, lidergo partekatuak, batzutan ez da argia, beti dago ehuneko batak azkenean meritokrazia ere egon nahi da, eta orduan ehuneko bat horrek batzutan gauza gehiago esateko gaitasuna dauka, edo kondizionatzeko gaitasun gehiago. Adostasun zabalak ere eman nahi dira, gatazkien kudeaketarako badaude estrategia merkeak, hala, lioa montatzen badugu, badaukago bide bat horiek konpontzeko, bai? Eta bi gauza, software librean munduko komunidadei lotuta. Eta ezagutza librei komunidadei lotuta. Hasiko naiz, bukarakoa, bata da askatasun eskubide argiak definitua doela, eta hori software libre munduan lizentziak egiten du. Badago lizentzia bat, esaten duena, software hori izango da ben librea, eta gitze, eta arauak hasieratik oso argi daude. Baita ere, inkluso parte hartzea arauan normalean, forotan parte hartzeko norbaitek galdera absurdo bat egiten duenean, beti lehenengo gauza da humilatzea. Edo batzuten ez dut gai. Osea, absurdo gauza Google-i lotura bat ematea, holako gauza horiek. Baina badago beste gauza bat oso interesgarria, eta da banatze eskubidearen. Software libreko komunidadean badago fork egiteko aukera. Fork da, proiektu batek komunidadea desadostasunean dagoen kasuetan, eta eman dira horrelakoak, horregatik daukagu adibidez OpenOffice eta LibreOffice. OpenOffice erosteko saiakera bat egon zan, Oracle erosi edo kudeatu nahi zuen komunidade horren etorkizuna, eta azkenean komunidadeak
zatikatzea beti da traumatikoa. Oda, indarpioa jartzen ari dira software bat garatzeko, komunidade bat, garatzaile eta erabiltzaile komunidade bat dago lanean, eta beti da traumatikoa, baina aukera beti dago. Orduan, azkeneko soluzio bezala ikusten da zatikatzea, baina aukera hor egoteak egiten du kohesio lana ere. Kasu horretan, gertatu izan zana, iaia jende gehiena juntzala LibreOfficera, eta komunidade guztia egin zuena copy-paste, eta LibreOffice daukagu orain horri esker. Bestea, geritu zen pixkat degradatuz eta galduz. Baina fork gaitasun hori guk horregatik, eta behar esaten dugu, merezi badu, estizioak ospatzen ditugun lehenengo gara. Sortu zure komunidadea, berdin digu. Ez dozaten dut gurekin, hartu eta... Sare egiturak sortzea bagoaz interesgarria da, inkluso elementu gehiago egotea. Ez du bakarrik edo ez du handi bat. Eta hor guk askotan esaten duguna ez, eta hori pasatzen ez beste gai batea, baina da, gure kooperatibismoaren edapen estrategia ez da gure kooperatiba gero eta handiagoak izatea. Bezik eta gero eta kooperatiba gehiago izatea eta saretuak bakoitzak bere espazioa landuko duelarik, ez? Orduan, hori estrategia aldaketa da, zen hori esan duna ez, zatiketak oso traumatiko bizitzen ditugu. Eta igual ikasi behar dugu efizienteagoak izateko zatiketa horiek provokatzen, inkluso. Gero, hau botatzen dugunean, berea torre, orduan beti izango gara txikiak, eta ez, gero badira estrategia oso antzekoak, koordinazioa, batzeko, elkarlanean gauzak amokomuneko dinamikak aurrera emateko, baina horrek batak ez du besteak entzen, bai? Eta gero, maila individualean, etikara erabatzen gauzaia, individuala gona, hackerretikaren garrantzia berriro azpimarratu nahi dugu, zen uste dut ahaztu dintzegula, eta ez hackerretika internet edo frikientzako etika bezala, baitik eta bizka Kepa Jimanenek planteatu bezala. Bueno, hor, etika hackerrak ia liberan jaitzen dira, bi hauek, hackers lanaren prefazioan edo estimenderik planteatzen du, hacker bat dela, partekatzean, bere balore horiak dira partekatzea, irekitasuna, desentralizazioa, konputagailuetarako atzipena, zen horrekin mundua aldatu dezakete. Oso bizio informatikoa, teknologikoa, baina liberean, Manuel Castellsek aurre hitza egiten dio liburu batean, de hacker, ni gaztelera irakurri nuen, la etika hackeri de espiritu de la información, bekak definitzen ditu hauek, grina, askatasuna, sormena, ekimena, kontzientzia soziala, berdintasuna, berdinen arteko elkarrezagutza, informazioari atzipen librea, irisgarritasuna, egia, korrupzioaren kontra, fasismoaren kontra, alienazioaren kontra. Balori horiek ikusten ditu pertsonengan, eta bera planteatzen ditu, badagoela etika bat, etika protestantetik ezberdintzen dena, eta oso interesgarria zaiguna, askori, gure bizitzak erdigunean jarri eta antolatzen, saiatzen ari garen hori, baita ere internet eta komunidade hitz egiten dugunean hau buruan izatea. Eta hau ezakit edo orain esan, baina esan dugu, orduan, komunidadeak, sareak, planteatu igual hiru sare topologia horiek ikusi ditugu lehen, ez internetekoak baizik eta besteak, bai? Non oso sare elkarlautua zegoen eta beste bat oso komunitarioa eta komunitate itxietan eta erdigunean ikesan dut, holako zerbait sortu beharko genuke, bai? Hori buruan euki, eta gu, orain arte, komunidadea hola definitu gu, soziologoak eta antropologoak paliza bat emango digute, baina komunidadea guretzako barne definitua da. Badakit definizio hori gaizki dagoela, identitatea kanpokoek eta barrutik egiten direla eta hori dena, baina, bueno, elkar ezagutzan dute oinarri, komunidade errealak elkar ezagutzan dugu, pertsonek elkar ezagutzen dugu, eta testuinguru komunak edo hizkuntza komun bat manejatzen dugu da. Sartzen zera kuadrilla batean eta hor badago bizkera bat, daude gauza batzuk ez direla esan behar, batzuk esan behar direnak, batzuk esaten direna eta zuentzen ara enteratzen, hori da, ez? Gero manejatzen diren komunikazio motak normalean dira goiko mailakoak, elkarren agilea, zuzena eta konversazionala. Lotura motak dira, barne loturak, lotura sendoak, eta badaude irekitasun maila batean lotura hibrido horiek ere lantzen hasten dira. Eta bukatzeko, parte hartzaileak aldatzen ez badira, mantentzen dira. Zen kultura bada, eta kultura hori mantentzeko behar da ez aldatzea, transmisio hori eman abizateko.
Eta aldiz, guk, hipotesi bada, metakomunitatea bezalako identidad, ez dakit noraindik ez dugu ondo definitu, baina badago zerbait metakomunitatea ditzen diogu, bale? Oraindik, eta guretzako kanpo definitua da. Kanpo definituarekin zer esan nahi dugu. Definitzen badu zer den kanpo definitua igual ondo ditzen da. Hau da, ez dago elkar ezagutzarik, baizik eta elkar identifikazio bat. Hau da, zuk ezagutzen duzu, ez duzu ezagutzen beste pertsona, baina euskeraz egiten duelako, edo ez dakit ze jantzen duelako, edo ez dakit nola hitz egiten duelako, badago hor zerbait. Eta nolabait beste komunidadeko, metakomunidadeko pertsona hori identifikatu dezakezu. Ez dago testuinguru komuni, guztiz, baina badaude ideia mitu batzu, elkar konpartitzen direnak eta kohesionatzen dutena metakomunidade hori. Eta metakomunidadea osatu dago, komunidadez eta normalakoz. Eta normalean komunidadeetan sortzen da eta transmititzen da komunidadez lotura harin horien bidez. Erabiltzen diten komunikazio mota batez ere dira espansiboagoa dira, konversazionala, jarioan, edapena. Lotura hibridoak, lotura harinak atxekin, oso ondo gorka, lotura inklusezinak, eta bukatzeko eta oso garantzua da, parte hartzaileak aldatzen badira, mantentzen dira. Hau da, freskotasun bat bali dago, mantentzen dira. Eta ez badira aldatzen? Ez badira aldatzen, gerta daiteke, beste metakomunidade batzuekin lehian egotean, beste metakomunidade batek absorbitzea, edo estankatzea, mila gauza gerta daitezke, baina bizirauteko behar dute aniztasunai, agende berriak, berriro ere fluxu horretan eragitea. Hau da, garantzuena. Konversazionala, lotura hibridoak. Honek esan nahi duena da, badaudela tresna batzu bereziki, balia oso garantzua direna gure mundu, komunidade eta saren munduan. Eta dira, lotura hibrido edo lantzen dituzena. Hau da, lotura sendoen eta harinen arteko elkarketa hori, edo konversazionala, komunikazio konversazionala kudeatzen dutenak edo proposatzen dutenak. Zein dira, lehen aipatu dugu blogak. Blogak ziren komunidaderako tresna, barne tresna bat bezala ikusi genitzake, nun zu mobilizatzen duzu zure komunidadea eta eztabaida batzuk proposatzen dituzu, baina baita ere komunidadeak sortzen duenaren ondorioak kanpora atera eta beste ekarpena jasotzeko tresna bezala. Horregatik, guretzako drama bat izan da, eta datuek horrela diote gainera, blogek izan dako gainbera, eta izan dako gainbera, Beñatek aipatu duen, interneteko sare sozialen agerpenaren ondoriozko gainbera bat. Zen, produkzioan, euskarazko produkzioan debakle bat. Interneteko sare soziala jaiotzen direnen momentuan, euskarazko edukien produkzioa erortzen da, eta berriro ere, nola ez dagoen edukirik, zen partekatzen dugu sare sozialetan. Edabideek publikatutakoa, txiki edo handi, eta gorkak lehengunean artikulu batean aipatzen zuen, azkenean rezentralizazio bat ematen hasten da, zen zabaltzen ditugun edukiak ez dira guk sortutako gauza txiki horiek azkenean edadura handia hartu dezaketenak, komunikatu eta elkarrizketak sortu ditzaketenak, relato berriak ere ditzaketenak, baizik eta dira mediatizatu da dauden elementuak, eta horren bueltan eztabaidatzen dugu, elkarrera egiten dugu, eta hori guretzako drama bat izan zen. Drama bat izan zen, ez bakarrik guretzako, hizkuntza gehienentzako berdinak dauzen, esango nuke inkluso hizkuntza gutxitua izan da, eta daukagun puntsari militanteari esker, hemen oraindik blog kolektibotan refugiatzea lortu gula kasu batzuetan eta bat, baina hor, kontziente izan barrera hori gertatu zaigula eta gertatzen ari zaigula. Hori tresnen bizioa eman nahi nuelako. Eta egingo dugu orain hack txiki bat, hau aipatzeko, eta saltatuko dugu guztia eta hau bukara egin, bale? Orduan, hau guzuko zer nahi zu? Hau dira eztabaidak, eta orduan, eztabaiden mailan, zen bat gorako? 2 minutu, bueno. Hau eta gero adibideak, y ya está, bai? Eta igual pasako gara 1 minutu, baina. Biaren oso gau, bai, horregatik. Erdiko guztia saltatu dugulako. Merezi du, honetan elitzea, hor agertzen diren zenbaki horiek eta ahaztu, baina bai dago nahi eztabaida zentral bat. Eta tresnei dagokienez, eta baita ere gure harremanei dagokienez. Eta da, bitartekaritza ereduaren kolapsoa, edo eraldaketa. Bitartekaritza eredua, internetek, ikusi dugu sare topologiak, eramaten baditu
egitura banatuagoetara, baina aldi berean, rezentralizazio bat ematen ari garela esan dut oraintxe bertan. Ze Kristo gertatzen ari da hemen? Zerbait gertatzen ari da. Orduan, kontziente izan behar dugu, badaudela bi tentsio une oro. Denbora guztian gertatzen da interneten eta gaina ziklikoa. Da, espantzio edo deszentralizazio prozesuak eta birzentralizazio prozesuak ematen dira. Bizi izan genuen, ezkerretarako orientazioko mugimendu bat izan zirela blogak, RSS-ak, zakit bizitzen zenuten. Taren bizitzen ari gara justo horkako bat. Birzentralizazioa Google, Facebook, Twitterreko gauza hon eta txarrak beti, eta hori ez da dikotomia onak edo txarra, da gertatzen egina. Orduan, hau ematen ari da adibidez ere sharing economy deitu izan da horretan, eta arlo teknologiakoari bakarri begiratuz gero, kotxearen adibidea hartzen badugu. Uber, nuntza etorriko litzateke, taxiak, Uber, BlaBlaCar, kotxe partekatze voluntarioa eta kotxe partekatua komunitarioak. Daukagu garaje bat edo ez dakit edo belitzen gara gasolindegi batean eta elkartukatzen dugu kotxea gure artean, parez pare. Orduan, hau da eztabaidarako. Zen denbora guztian, bitartekaritzaren papera hori kontziente izan behar dugu. Zen birformulatu behar dugu. Batzutan, bitartekari batzuak batzaile direlako edo bideratzaile direlako balioa ematen diote. Horra hartzen diren hiru patroia dira, harremana hasi baino lehen, harremana gertatzen ari den bitartean, eta harremana bukatuta zenek dauka balio gehiago edo zein gutxiago. Zenek irabazi duen, zenek galdu duen, nola gelituen erlazio hori. Bai, nahi badezue hau azalduko dizuet, beste momentu batean. Bai, batez ere esan kokatzeko bitartekaritzaren eta hau dakat zerikusia gure ekintza komunikatiboetan, komunikabideen funtzioetan, zer gure jarduera orokorretan. Eta horregatik planteatu nahi genuen gauza da. Eta bigarrena, milatek azalduko dizuet, gauzatuko dalako. Bai, bigarrena da, bihar zer egingo dugun. Eta honek egitugu, adibide batzuk oso interesgarria gertatzen ari direnak, edo egiten ari direnak, eta gure ustez izan daiteken abiapuntu bat, abiapuntu ez, bihar zer egin edo horretan, oinarri bezala hartu ditzak, egunak igual bihar esplikatuko ditu gehiago. Baina, azkenean da, orain arte, aipatu egun guztiarekin, guk edo zer eraldatu nahi dugunean, estrategia bat behar dugu, baina behar dugu ere, guztia kontuan hartuko dugun estrategia. Eta horretarako, planteamendu sendoak egin barritugu, luzera begirakoak eta ondo antolatuak. Orduan, hemen erdian daguna, udalgintza bizia ditu dioguna da, horretako udalerako egin dugun proposamena, udalgintzako eraldaketa egiteko, bai presentzialki eta bai ikateak erabiliz. Eta hor, erabili eguna da, orain arte erabili egun eskema, bi atxikimendu eskema hori ez, baina bi elementu hartuta bat udalak egiten duna eta beste herrigintzatik egin daitekena eta bien arteko harremana. Orduan, udalak baitu bere komunikabide propioak, sortuak, pixkat edapenera begirako kontuak izan daitezkenak, badauka bere webgune sistema propioa, baina baita ere proposatu herrigintzako eragilek, beraien edapena egiteko ere ikate tresna bat. Berdin, online sareekin proposatzen dugu udalaren online sarea, baina herrigintzako zeak ere, online sareak nola dinamizatzea, sortzen laguntzea, eta bat, honetan gaude momentu honetan. Estrategiak parte ezberdina ditulako eta proposatu dugu urtez urte garatzeko estrategia bat egitea. Baina, proposamena da azkenean, ikateak eta presentzialean egin dezakezun horrekin, pixka sakontzen joatea, atxikimendu maila horretan egin daitezkeen kontuetan, eta orduan proposatzen dugu egitea parte hartze ikate tresna batzu, baina baita ere parte hartzeko sistema presentziala batzarretan oinarrituta eta ikusten ez dute hor ja biak lortu egiten direla parte hartze zerretan, baina planteatzen dugu ere elkarrekintzako tresnak eta martxan jartzea eta dispositiboak bada oso tipikoa izan daitekena, baina udaleko zerbitzu guztiak integratzea, beraien artean informazio harremanak egotea, azkenean gero herritarrari emateko zerbitzu
hobeagoa, baina baita ere da, zera ez, sortzen dien parte hartze kontseiluetan eta hor sortzen dien eragile instituzional, baina baita herrigintzako eragileen artean sortzen dien foroetan, foro horiek sortu, baina baita ere foro horientzako IKT tresnak sortzea. Orduan, ulertzeko, da adibide bada. Baina nola, hartu ezakegun orain arte erakutsitako eskema hori, herri bat eraldatzeko, gure estrategia hau da herria eraldatzeko estrategia bat. IKT-ak erabilita, baina baita ere foro herritar, herrigintzak datozen elementuak ere txertatuz. Orduan, gure planteatu da, bihar, kapaz bihar, zerbaitetan horrelako zerbait mintzat irudikatzen, lantzen, saiatzen. Eta ekarri dugu adibide batzuk, zeren dira oso interesgarriak eta aipatzen ditu eta bihar sakonduko dugu, baina dira martxan jarri diren proiektuak. Flow Society egite ezagutzen zuten, hau da, Ekuadorren estatu mailan ezagutza erdigunean jarriz eraldaketa sozioekonomikorako planteatutako estrategia, izen hori dauka, baina nire botarra da, parte hartu bat hori, Xavier Barren, hor parte hartu duna, estrategia bat, estatu gintzako estrategia bat, eta, bere emaitzak ematen ari dena, edo emango dituna ere, gero beste da, DC, eta hau da, Demokomunes, eta da, Estatu Espainiarrean martxan jarri nahi duten gauzak Flow Society-ren antzeko zerbait egiteko, baina modu horizontalean eta oso... Teknologikoak erabiliz, wikia erabiliz, eta parte hartze tresna baliatuz, eta... Dola hilate bat lanzatu zuten, jarraipena egiten nahi eta oso interesgarria, zen oso ondo landua dago. Eta beste gehiago tresnei begira, nire zen da IKT-ak horrelako estrategia garatzeko IKT-en katalogoa, Europa mailan martxan jarritakoa, eta hor agregatzen dituzte Europa mailan dauden tresnak, parte hartzeko tresnak, elkarrekintzeko tresnak, software librean oinarrituta. Bozketa sistemak, akordioetara iristeko bideak, aurrekontuak adosteko... Elkarrenako tresnak, kolako gauzak, eta Europa mailan ari dira horiek agregatzen, eta nagazute dira behiratu ditugu batzuk. Eta gero azke, da, software librekoa da, da? Software librean gu garatzen ari gehan tresna bat, horrelako estrategiak eta garatu alizateko. Bihar esplikatuko dugu, baina ulertzea horrelako estrategia integralak landu daitezkela, helburua eraldaketa sozioekonomikoa izan daitekela, hau da IKT-ak ez dira komunikazioa eraldatzeko bakarrik, zer nahi dugu eraldatu, hori galdetu behar dugu lehenengo. Zer nahi dugu eraldatu eta IKT-ak nola erabiliko ditugu helburu horretan. Hori da guretzako oso garrantzitsua, zen askotan bestela obsesionatzegia tresnan eta tresnan geritzen gira. Eta tresna egin dugu, superperfektua da, super guai eta jazta, ez? Tresna da zerbaiterako, eta hori biharko mezu bat ere, tresnak erabili behar ditugula lortu nahi ditugun helburu horiek lortzeko. Eta helburuak argi izan behar ditugula, eta askotan hori da faiatzen dula, helburuak argi ez izatea. Adizio jago da, bida? Bai. Adizio. Behi eskertzen pazientzeatik, Ginebrako konbentzioen arabera 10 minutuko deskatxo bat hartuko dugu. Probetxatu kafe hartzeko, txar bat.